Bueno, lehengo da behin atzaldeon, etorri zaten guztioi. Eta bueno, aspalditxan esaten den bezala, pentsat azkenengo urte honetan, eskerrik asko, kamara atzian sosten guztioi. Behin da behin esan duen bezala, azkenean Mutrikuko udalaren helburua herriaren etorkizunaren alde lan etxia da, herrian sektore ezberdinetan lan etxia, eta horrela azkenean Mutrikun lanpostua bermatzia. Hau dela eta Mutriku garapen taldeak, Mutriku garapen sailak, elikadura buru jabetzai aldeko apustu egiten ari da, etorkizunan alde. Gaurkoan artisau arrantza dugu ardatz, eta hau esan da, hasiko ginateke hitzaldi hau etxen, artisau arrantzari lotuta. Hortako, bi gonbidatu dakau, lehen hasiko ginateke Estaniz Mugertza, Aztikua, eta Estanitzek esplikatuko digu Euskadiko artisau arrantzaren ezagurritzea eta ikuspuntu ekosistemiko batetik abiatuz. Orduan, nik guan lagoko zuet, Estanizekin, eta Estanizek pizat esplikatuko digu, artisau arrantzari lotuta, ze aukera dozen ikuspuntu ekosistemiko batetik abiatuta. Atzalde ondan hoi, eta lehenengo eta behin eskerrak emon Mutrikuko udalai, aukeri motearen jardunaldi honetan parte hartzearen, eta baitxe aurkezpena ikustea etorri zen guztiei. Esan da Aitorrek, nik hitzaldi bat presentado titulu honeaz, Euskadiko artisau arrantzaren ezaugarria zelako dizen ikuspuntu ekosistemiko batetik, ezta? Titulu igual entzunde, jente askok ez da ulertuko zeinak da honesan ikuspuntu ekosistemiko batetik abiatuz, ezta? Baina espero dut, ez oinik azaltzi, baina Charlie amaitxute gero danok ulertzi zer nahi duten esan ikuspuntu ekosistemiko horregaz. Charlie nik emango dut, baina nire lankide arantzaz prestatako txarla bat da, arantza ekonomista da, ni biologunaz, eta, honek bisogaz astin batez be artisau inguruko proiektu nagusixenak eruten dauen ikertzaiek. Orduan, azteko Charligaz, komentako dut aurkezpena da banatute 3 bloketan. Lehenengo bloki apur bat da artisau arrantzaren ezaugarri buruzko, gero bigarren bloke bat izango da ze dato jasoten dauen flota honetatik eta zetako erabiltzen dauen datu honek, eta azkaneoko bloki izango daia emaitza batzuk eduki duen proiektutatik, ezta? Orduan lehenengoko blokiaz azteko, artisau arrantzaren ezaugarriak, lehenengo galdera importantiena, ezta? Zer da artisau arrantza? Segura hemen etorri dizenek galdetuko bagenduk zer dan artisau arrantza, bakoitzak igual definizioi desberdin bat emongo leuke, ez? Baina hemen seguruena danok antzeako definizioi bat eusten dut aiako ginakela. Baina galdera bardin eitxen badugu.
Frantzin, Eskozin, edo ja, Europatik kanpo jutema beste herrialde batzute bai, definizioik bastante aldatzen dizta. Egixe da beti, agertzen dile hitz batzuk, erlazionaten dizenak artisau arrantza, ez da? Askotan berbaitzen da, arrantza tradizional edo peska tradizional, kostako arrantza, hau asko erabiltzen da Europa mailan batez be, artisau arrantza erabili beharren eskala txikiko arrantza edo pesquerías de pequeña escala, inglesiz small scale fisheries, asko agertzen da hau, tokiko arrantza, osea, honek termino honek askotan erabiltzen di artisau arrantzai buruz berbetan gabizenin, baina egixe da, esan dute modun, ez dagoela definizioi bat orokorra artisau arrantzantzako. Eta honek eragin importante batzutakar, eta ondorixo importante batzutakar, ez? Eta hoxe da bat. Definizioi komun bat ez eukitxik, sektori kudeabidanin edo politika espezifikuk aplikabi izenin flota honei, definizio konkreto batek ez eukitxik itzen dau, hau gaitxau esati, zaitasunak eukiti. Eta gure kasun batez be, Europa batzordeko herrialdixak gazenak, batez be, diru laguntza be bai, segun zelan definiuten dan, artisau flota hori, barko batzuk jasoko dabe laguntza batzuk, eta beste batzuk ez dabe eukiko, segun ze definizio irabiltzen da. Ez da, orduan, definizio asuntu oso importantire, ondiokan hau, nik aztin 18 urte darut, eta 18 urte hasen itxanetik, hau diskusioi Europa mailan ondiokan bada, eta ondiokan gauza bada ez dana konpondu. Baina, ondorixo importantik eukitzen dabena eta dakarrenak. Orduan nikon bai ipiniko dut, definizioi batzuk, bat da FAO erakundik definuten dabena, flota artesanal, FAO erakundik holantzen definuten daue, zer dan artizaue arrantza, da nik uste dut, baltzez dakaten berba honek, seguro danoi etorri gaskule burure galderi jarri duten, ez da, arrantzalen familia unitateak parte hartzen dauen arrantza tradizionala, kapital eta energiko puru gitxi erabiltzen dabena, arrantza irtera edo mare oso laburrak eitzen dabena, kostaldetik oso gertu, eta atrapaten daben arrainak izaten di batez be tokiko kontsumorako. Seguro danoi burure etorri gaskule onlako gauzak, artizau arrantza galdera hori definizioine agertu danin. Baina ze pasaten da Europako Komisioiko definizioi legalera jutemaga. Hau definizioi hau FEMPetik atarata da, Fondos Europeos Marítimos de la Pesca, eta Europan ez, Komisiooi European barrun gauzen herrialdintzako, zelan definiuten da, 12 metrotik berako luzera dakarren barkuk eta arrantza estabenak erabiltzen. Osea, eslora total, menor de 12 metros eta que no utilicen artes activas arrastea modun. Hori de, Europa mailan artizau berba entzuten dozuenin, hornetxei buruz daiz, flota honei buruz daiz. Ordu, por ejemplo, Mutrikoko kasua pasako bainake, Helenita, por ejemplo, hamen kasun esan sartuko artizau edo batez be, small scale edo pequeña escala eura definuten dabe modun. Ikusteko ze konsekuentzi ukileken definizioi bat ebili edo beste bat. Guk astin zelan definiten dugu gure artizaue arrantza? Guk eslora jarri dugu 15 metrotan, baina ez bakarrik eslori kontutan hartu. Beste ezaguarri batzuk bepini dugu eta ezaguarri gexenak 15 metrotik berako barko guzti beteten dabe, baina badakau barko batzuk 15 metro baino gexa dakarrenak, eta guk poblazioi honetan sartzen duenak, artizau arrantzan sartzen duenak. Diz barko batzuk 15 metro pasaten dabena bizkat, 16 metro dakarrenak, 16-17 metro, baina euren aktibidadi oso bardine da 15 metrotik berako barkune. Orduan guk horre barku be, aztiko proiektu guztizetan, bai Europa mailan, estatu mailan edo Eusko Jaurlaritzarako etxen dauen proiektutan, hausi izango da gutzako artizau arrantza edo flota. Orduan, amendik aurrera gero erakutsiko duten dato guztik gure artizau arrantzai buruz, honetxei flotiei buruz, 15 metrotik, eta esan dutena, excepzioi batzukin, 4-5 barko daz, 15 metro baino gexa dakarrena, baina artizau modun hartzen dugunak, bale? Baina bai degixe, definizioi orokor bat ez dala, adostute danon hartin, baina bai ezaugarri batzu dakarrena eta hau internazionala da, hau mundu guztin pasaten da, eta edo zein galdetzen badotzazu, artizau arrantzari buruz zeo zer, berba bat emoteko artizau arrantzari buruz, danak esango dutzuena da, beran dibertsitati.
Dibertsitate hau baide erabiltzen daben artes de pesca, desberdinak, munduntzier ikusiko zuen, erabiltzen da bezan sare desberdinak, nasa, kainaberak, deitzen di polivalente modun erderaz, ero multigier, ingles esango genduke, eta gero atrapaten daben espezie kopurun dan dibertsidadi beste edozein flotaz konparatzen badau itzala da ez. Orduan hori, berba bat egongo balitzake, ezaugarri bat flota honetzako, edo arrantza honetzako izango litzake, da mundu guztien esaten dutzen morunde, beran dibertsidadi, ezta? Hemen da kasu argazki batzuk, ikusten zuna barko desberdinak, artes de pesca desberdinak, bai arraina desberdinak atrapaten dabenak, ez bakarrik arrainak, moluskos, krustazeos, beste espezie diferente asko, por ejemplo, mariskeu sartuko litzake hemen, osea ikusten duzu zelako dibertsiden. Argazki xape ez di amenguk, danetako daz, amengupe badaz, baina beste Europatik kanpoko herrialdetako argazki xape aldiz ikusi hemen, dibertsidade hori bizkat esplikateko, ezta? Eta onja bizkat zentrata gure Euskadiko artisau flota lehen definiduten definizio irabilitxe, ikusteko apur bat 2019ko datuti, 2020ko oso antzeakuti, zelan eta zenbat barko dakau, ez? Euskadiko artisau flota modun konsideratzen dugunak, eta hor dakazue irudi horretan aldozu ikusi portuko zenbat barko dakauen. Portoik importantiena barko kopuru kontutan hartzen badau, pasaide, 12 barkazinoiaz, gero Bizkaire pasabiga, Bermeo da bigarrena, eta gero, bueno, hor dakau beste porto batzuk, Getaxa, Behatziaz, Leketxo, Donosti, Santurtzi, horretik gero hor da bizena, 4-5 barkazinoiaz, eta gero daz beste barko batzuk, Puerto Base, Bilbo, ejemplo, Mundaka, Mutriku, hor ikusten zuen, Bilbon kasun bakarra, da hemen Mutrikun dakizuen morun, 2 barko dakau, ezta? Eta hor dabil, 70 bat enbarkazio eta azkaneoko urtitan oso estable, urte batzutan bat gora, 2 bera, baina egiz esan, flota honetan bai ikusi dugu azkaneoko urtitan, barkun kopuru bastante estable manteniuten dela. Pasako baginak ikustea, artisau flota honek euran desembarku jakinet ikusite eta salmenta kontutan hartute, 2019ko datu dio bai, toneladetan, por puerto, ikusten dozue, desembarko edo salmenta gexenak Bermeoko portun emoten dile diferentzi handizenaz, ez da, 600 tonelada arte. Geroia hor dakau, pasa izango zen, Gipuzkun, bigarrena del total, eta gero, bueno, berriro dakau hor, Leketxo, Getaxa, haude bakarrik kontun hartute Euskadiko portutan eitzen dizen salmentak. Egixe da bai, amengo barko batzuk, batez behontxe, berdeletako kosteri izaten danin, badakarre bai oitxuri Euskaditxik kanpo saltzeko euran kapturak, ezta? Batez be, Kantabria aldin nahiko sarri saltzen dabe berdeletako kosteran euran arrantzak. Eta badaz be bai, batez be, oesteko portutan, Santurtziko barkuk eta be, horreia urtintzirbe bai ez bakarrik berdeletako kosteran, bastante utxura dakarra euran arrainak Kantabrikoko porto desberdinetan saltzi. Baina Euskadiko irudixe, 2019ko datukin, eta bueno, esaten dut demorun, ez di asko aldatu beste urtitan, hausi izango zen. Porto importantiena numerutan pasaide, gero Bermeo atzetik, eta gero salmenta kontun hartute, Bermeo diferentziziaz, eta gero hor dator Pasaia, eta beste 3-4 portu, Leketxo, Getaxa, Pasaten maga, zeintzut lehorreratzen daben espezie nagusienak. 10 jarri dut, porque lehen esan duten modu honen pilo bat espezie desberdine atrapaten dabe. Zeintzut 10 garantzitzuenak kilotan, kilotan. Irudenetan ikusten mauzue, espezie bidaz berdelak eta atunak, euran bixan tonelada batuko banuke, ixe euneko laroixe da, desembarkaten dabena importantienak, espezie importantien hartin. Horre bixak, kostera, justo kostera bixak, berdela askanin bakizue ontxera kosteri, tonelada asko atrapaten di, ikuste zuen, euneko 57 urteko totalana berdeletako kosteratik ataten dabe, eta gero atunan kosteri, udan ostabe, horria ise euneko otabixe. Hau numeru bizkat aldatzen da, urte batetik bestea, arraina urria bada edo espada, barko gisa animaten di edo ez, baina espezie bixan hartin, ise euneko laroixan kapturak honetxe bixak izango litzake. Orduan, urrengo grafikan, egin dutena da, hone bixak kanpoata, berdela eta atune, ikusteko urtintzir, modalidade horretan, amuaz eta kurrikanaz ez da bizenin,
ikusteko zeintzut dizen espezie nagusixenak, ezta? Eta horra gertzen da, lehenengoko postun lehatza dakau, lehatza, gero dau angiri, kongresu, sapo espezie bixak, barbainak, fanekak, erraxak, lupini, eta gero fijate mazase urdinin, iseguneko 27, horre pintzen dena da, otras espezies, eta hor, otras espezies hartin, 30 espezie baino gexa sartzen dit talde hortan. Eta asko, kilutan, ez dizaten importantik, baina bai balixo handiko arrainati, kaso lenguaude kaso bat, txokuk dibeste kaso bat, txibixa dibeste kaso bat, esparido espezie desberdinak, sargun familiauk eta dio bai, hortxe taldindaz, eta esan duten morun, kilutan ez importantik, baina arrantzanitzako bai, diz oso importantik, ze presizio oso altuko espezizia di. Orduan, gitxi gora bera idea bat eukitzeko, hemen dagazue, 10 espezie importantienak atrapaten dabenak gure artizau flotak. Gero, ze modalidaletan biltzen di batez be barkonek, horre kuadron ikusi zeinke, hor da batez be, ze modalidade, hor dago sariki, maia bakarra, trasmaiuaz, lineas de mano, palangriekin, nasakin dabizenin, eta kolorik, ez da ondo ikusten badi, baina da intentzidadi, zeietan, batez be modalidade hori gexen, aktibidade gexen dakarrena, Maia bakarra urte guztien egoten da, arrantzan, ise urte guztien egoten da, baina bai begixe junio eta julio eta neguko, oktubre, noviembre, diciembre hiletan, horri xaten dela esfortzoik handixena, lineas de mano, batez be, berdeleta, batez be, esklusivamente berdeleta juten da modalidade bat da, ontsi xaten da kostiri, martzo, abril, urte zurte horre biltzen da, palangri ostea be, urte guztien izaten da kasi, baina maio, junio izaten da nauzi, tras maio, abril, maio, junio, da neuko horbe izaten da, eta nasakin be badaz, temporada espezifiko batzuk, olabarrota da bizenin, batez be, marzo, abril, maio, junio izaten da esfortzu gehien oten dana, eta krustazeuta juten dizenin, langosta, kiskillak eta olakuta, gisa izaten da udaldin. Eta hemen ikustezu, ez da, beste kuadron ikusten da, lehen aipatu duten horrek, 30 barkuk, ze modalidadeetan biltzen dizen, kurrikanea, atuneta juten dizena, 30 horretatik, Otairu, juten di atuneta, berdeletan isedanak, 57 barko, eta gero dakau bi modalidade nagusi dakau Euskal Herrixan. Diz, sarikin, maia bakarra ero trasmaiu, ero palangri. Hordaz barko batzuk, kostera bisak endute, ise urte guzti sarikin ibiltzen dizenak, edo ise urte guzti palangria ibiltzen dizenak. Eta gero gatzen asku, barko txiki batzuk, 3-4 barko di, ebiltzen dizenak nasakin, bai olabarrotan eta bai krustazio espezie desberdinak atrapaten. Osea, apur bat idea bat eukitzeko, ze modalidade izenen nagusizenak gure artizau flotan. Beste ezaugarri bat, ja sartzen maga, ikusteko abertzelako barku dakagun, ez da, gure artizau flotan hartin. Ikusi duena, bai, egixe da, honek enbarkazinoik, azkanean gorditan, ez da belain inbertzinoi asko, euran patroi bakotxak bere barkutan, konparaten mago batez be barko handixauakin, eta, enbarkazinoen adine, dakau, 6 urtetik eta 31 urte arte, baina, 175, 14 urte bitxarte dakarre, osea, ez da flota oso gazti, zelan esatearen, eta, ikusten duzu morun, ise 180, 14 urtetik baino goraku delako, osea, ikusteko idea bat bebai, zelako enbarkazinoi dakauen, geure artizau flotan. Egixe da, azkaneako urtitan, sartu hil barko barri batzuk eta bai, baina, más o menos hor da bizu. 14-20 urte bitxarteko barkuk dakau. Eta gero, ze tripulazioik eta kontun hartute, totalin, 120 bat tripulante dakau, osea, enplegu zuzena flota honena, 120 bat tripulante izango zen, bataz besteku, 2 tripulante da, barkoko, baina egixe da, eta hau batez berdeletako kosteran pasaten da, berdeletako kosteran enbarkazinoi askok, arrain asko atrapaten da benez berdelaz, 4 mainero eukitzen da bai, osea, baina beti kontun hartu, bataz besteku tile, Orduan, hau izan bizkal lehenengoko bloki, gure, en general, artizau flotei buruzko ezaugarri batzuk zeuek ikusteko, eta gero ja, bai, zentraua geure artizau flotak zelako ezaugarri dakarren. Bai, ze espezia atrapaten dabe, ze modalidade, portu nagusixak, apur bat idea general bat eukitzeko. Eta hon bai pasakona bigarren partea, ez? Artizau flotan zeran jasotzen duen guk datu, porque azkain edozein ikerketa etxeko eta edozein asesori emoteko edo konsejo emoteko datu bir dugu, ezta? Eta orduan blok honetan esplikako dut,
ze dato manejaten duen guk astin, zelan jasoten duen, ze metodologi erabiltzen duen datu horrek jasoteko, baina horreta sartu baino harina, nahi dut hauze diapositibi, ze hau diapositibi sarri biltzen duten diapositiba bat da, eta ez bakarrik Eusko Jaurlaritza jentia batzen gazenin, edo Ministerioko Sekretaria de Peskago jentiaz batzen gazenin, baitxe komisioiko jentiaz batzen gazenin. Eta hau diapositibi esango zuet, azkaneoko 10 urteetan ez dutela aldatu, eta desiatena aldatzeko. Eta hau de klabide bai, zehatxik, porque azkanen artizau flota garrantzitzu den mundu guztin, kontu nikuko bain duke, embarkazioiko puru dabil entre un 80-90% del total de la flota mundial, eta Europan behantzeako zenbaki eta gau, euneko laro eta mar bitxartin flota artesanala da. Ez da diferentzirik hemisferio nortin hartin eta hemisferio zurreko herrialdixan hartin. Baina egize da, zirkulo bizioso batetan sartute dela, da ontsa esplikago bizkat, zirkulo bizioso hau nondi datorren eta dakarren importantziz ez. Konturatzen bazaz hor, artizau flotan aldin, egize da, zintzila isak dakauen informazioi konparaten badu beste flota industrialaz, flota handixaz, askoz informazioi inkompletua bada, eta dakauen informazioi gainare kalitate aldetipe bastante eskazagoa da. Konparaten badu, arrazoi diferentiti, sartuko detailetan, gero baten nahi badu galdetu eta esplikako dut, motibo desberdinataz honetxik, baina holan da. Ze etxen da honek, imagen bat emoten dago gero, artizau flotanena, dakauen informazio eskazagoan ez eta, emoten dago beti, bai, impacto biologikotan enfokaten baga, edo bai, impacto ekonomikun enfokaten baga, emoten dau importantzik gitxia dakarrela. Eta horrez etxen dago gaina be, importantzik gitxia dakarren ez, etxen dan esfortzu, honen flotin ezagumendu gehitzeko, enbidan muestreuk edo laginketak, ondiokan normatibetatipe bajoagoa izati. Eta azkain ize pasaten da, informazioi muestreo gitxia itxen da, datu gitxia hartzen da, eta buelta itxen dugu lehenengoko kuadrure eukitzen oztabe. Informazioi eskazagoa eta imagen bat artizau flotana guk usten duena ez da narreala, porque argi da flota honek eta batez be kostaldeko zonetan dakarren bai impacto biologiku eta bai sozioekonomiku importanti dile. Pasako bainake flota industrialea, justo todo lo contrario, ezta? Askoz informazio gexagoa, kalidade gexagoa, da horrek emoten dau, importantiago da la flota industrial hori, askoz gexa muestreaten da, eta azkanin, jent gexa zentraten da, edoze aspekto flota industrial horretan, flota artesanalin baino, ez? Eta horretxatxin nahi neban jarri, porque klabide hau, artisan flotan gero ondorio importantik eukitzen dagoelako, eta esan duten moduen, espero dut, amendik eta urte batzuta, hau diapositibi desaparezuten da, eta artizau flotak benetan beran importantzizi hartzen da ben. Hori esan da, bai komentatu gutzuet, ze dato tipo manejaten duen guk astin, eta zelan jasoten duen informazio hori. Lehenengo aldeti dakau datu ofizialak ez, honek reglamento batzutaz Europatik datozenak, eta flota honek dakarra obligazio batzu reportabi dabe zer saltzen daben, gero segun ze eslora dakarren 10 metro baino gexa dakarren barkuk diario de pesca bat beten bidabe, eta hau bisaldu bidabe beti lehenengo Sekretaria de Pesca, da Sekretaria de Pesca gero bisaltzen dau Europa. Baina, instituto zientifiko be, hone datuk jaso etxen dugu, ikerketako. Honetaz aparte, datu ofizialitatik aparte, gero guk astin, etxen dugu geure muestreuk, geure ikertzaiekin, ez? Bai, Euskadiko portutan eta desembarkuk egoten dizenin, geure jenti egoten dantxe, eta bai, itxosoratzi behitzen dugu barku honetan. Eta azkanin lortzen duen informazioik onena, kalidade onenetaku, hause da, ez da, geu jasoten dagoena geure ikertzaiekin. Hemen jasoten dugu, zer arrantzaten daben, nun arrantzaten daben, ze arte de pesca erabili daben, atrapaten daben espezie diferentan variable biologiko desberdinak, tallak, sexo, época de zelan da zen temas de fecundidad, osea, informazioi importantien eta kalidadeko birdoguena azkanin geure pertsonalaz jasoten dugu. Baina, egize da bai, azkanin limitazio bat da, honek presupuesto handixak exigiuten dau, esfortzu handi bat exigiuten dau, eta kobertura alto bat eukitzeko, azkanin dependiuten dugu bai, segun ze presupuesto dakaben, horren arabera aldou geure muestreun esfortzu artizau flotai dedika, ezta. Baina bai, izango neuke,
ni hasi nintzanetik ja proiektu bagoazen artisau flotaz, baina 2009 urtetik aurrera, esango neuke salto handixe mondoguela batez be flota hau muestreaten. Gero aparte etxen dugu bai, enkuestak, batez be honek enkuestak izaten di dato sozioekonomikuk jasotzeko, eta honek enkuestak etxen dugu urakin, patroikin gehatzen gaz, aztin etxen dugu urtin bi, iru, bilera, beti etxen dugu urtero patroi guztiekin, flotanoko patroikin, eta aprobetxaten dugu horrek bilerak. Beste gauza askotaz behar etxeko bai, baina batzeko bai eskatzetza hauen informazioi. Eta azkaneako urtitan, danotak izuen morun, gero eta teknologia gisa dakau, gero aprobetxaten gabize teknologia horrek informazioi jasoteko, ezta. Zer gabizetzen teknologia honekin? Barko honetan, komentagoten barko honetan, gabiz instalaten dispositibo batzuk, AIS-B batzuk esautuko zuen zer dan, eta azkain honen dispositibuk emotezku informazioi geoespaziala barko bakotxe nundabilen arrantzaten, ezta? Hau voluntaxu, hau Eusko Jaurlaritzak emotzen aukeri voluntariamente nahi damenak instalati, Eusko Jaurlaritza ordainduan dispositibo guztik, eta egiz esan, erantzune bastante hona egon zan patroin aldetik. Baina egiz da, aizak beran problemi dakarela, seinale publiko bat da, eta edozeinek pagina web desberdinetatik aldau ikusi barko bakotxen nundan arrantzan, eta hori arrantzale batzuei ez gako gustaten. Orduan guk, aztin egin duguena da bai, tablet antzerako dispositibo batzuk preparadou, hor argazkixan behiko aldin ikusten dozuna, pantalla taktil bat da, tablet antzeko gauza bat, eta hor eskatzetzau patroiai, ikusten zuen argazkixatak hau, espezie ezberdinan argazkixatak hau, eta eskatzetzauena da, lehenengo markati, dana taktila da, lehenengo ze tipo de zerreaz dabizen arrantzaten, trasmaioaz badabiz, nasakin badabiz, palambriaz badabiz, gero ja esatetzau ze espezie dabizen arrantzaten, eskatetzau ze makilo dabizen arrantzaten, gero dakarre beste pantalla bat deskartikin bebai, ze espezie dabizen deskartaten, zen bakilo, badabe bai, baikatzen bat, espezie protegido batena bai, emonetesku, eta aparte, honet tabletak directamente dau konektata GPS batea, eta jasoten dugu informazioi geoespaziale hori euran aktibidadine. Eta hau informazioi gainabe gutzakora bakarrik, astiko jendintzako, porque hau da zirkuito zerrau, eta hau gure serbidorak directamente jasotzen da. Oxiakar bentaji, aizaz konparaten badau. Aiza edozeinek juten mazase ordenador batea, pagina batzutan sartzen mazase, aize biztuta garen barko guztiek ikusiko duzuen da zen arrantzan. Más o menos, honetxeti, metodologiak erabiltzen duenak. Hau informazioi jasoteko, eta on ja bai pasakona, jaso duten duen informazioi guzti honeaz, erakutsiko dutzuet emaitza batzuk. Baina emaitza pasa baino harinaua, nahi ota argitzu, zetako jasoten dugu datu honek, ez? Porque hoxe da pregunta klabi, zetako. Honek datu jasoten duenak, ez di geuk nahi duelako ikerketa batein, ez daiz espeziena, ez. Honek datuk jasoten duenak objektibo bat agarre. Eta objektibo de, batez be, Europatik datozen direktiba desberdinak, reglamentu ezberdinak, edo estatu aldeti datozen direktibak, reglamentuk, edo Eusko Jaurlaritza jartzen daben ordenak, etc. Horri da nahi, erantzun bat emoteko, kontutan izan da, eukiko daben inpaktu geure artisau flotan. Eta batzutan, alegintzen gazena da, ondiekan normatiba batzuk, edo direktiba barruk, indarren espada sartute be, gu egoten gazen forutan, ja, entzuten juten ga, zer aldan pasa amendik eta 5 urtea, eta alegin joe bai, antizipaten, datu jasotzen, eta gero eukitzeko informazioi bat, esateko, hause da gure artisau arantzaz pasaten dana, eta ia topatetzauen soluzioi bat, inpaktu flota honetan aldanik eta txikixena izateko. Eta motz esan gotzuet zeintzut izen direktiba importantienak, baina hau klabide, inor ez da akordaten honekin gauzakin, arrantzalik itxia, bastante agarre eurak egunero itxosajun eta arrantzati, baina amendik urteten dabenak impactu agar zuzena euretan. Orduan, gure arduri debizkat arduratzi, zertaz dizen edo zertaz duzen honek direktibak, eta gero eurakin berbain, eta komenta kontuz, porque hau dator, hau bido zeuen gandik, horre kolaborazioa eukitzen duena eurakin klabe bai. Orduan, zein nagusi zenetako bat, bada Directiva Marco de la Estrategia Marina, hau direktiba europeo bat da, hor daz, deskriptore batzu daz, eta horti, amaike deskriptore, baina horti lau da zuzenin erlazionata arrantziaz. Eta hor, indikaten dau gaina be, Europako batzordeko estatuk, honek direktiba beten bidabe, osea, implementan bidabe eta beten bidabe. Bat hau, esan dutena, Estrategia Marina, Marine Strategy Framework inglesez askotan agertzen dabe bai. Hau,
super importante. Azkaneok urtitan hartu dau kriston importantzia, eta de hecho, eta ben direktiba hau, zehatxik, porque danotak izuen morun eta ikuste zuen morun, ondala urte bastante, iguale itxosuko usuario bakarrak, beti onda ez, transporte maritimute beti onda hor, baina azkanin usuario nagusizenak itxosunak arrantzalik izan di. Baina azkaneok urtitan, dakizuen morun, honek usuario gerua eta gexari, eta dano nahi leko bat itxosu neuki. Batez behek, eta askotan zona kosteretan. Hor dakau akuikulturi dakau hortxe, energia renoblable berrixape bai, itxosutik itxosu nahi dabe, itxosuk sortzen dabe energizi nahi dabe aprobetxa horretako bai, gero geu, rekreatibo moduen, dani gustaten asko bai, honen modan dabe bai, abestamientuk etxi, baienanak, isurdanak, ero egaztixak ikustea jun, hor kriston biznesa da, einde, igual hemen ez horren beste, baina beste leko batzuta jute mazez, super importanti de bai, eta orduan, usuario barrexatak hau. Orduan azkanin, ikusi dana da, hor, leko baten, gero eta usuario gesa dazela, eta orduan Europak, atarau, direktiba bat, deitzen da hau, Maritim Spatial Planning, eta hemen emoten di direktriz batzuk, zelan ordena biran espazio, itxas espazio hori, eta honek kriston impactu dakarro bai, edozein flotatan eta edozein usuariotan. Beste direktiba oso importanti de impacto handixe eukitzen da bai, edozein arrantza flotan, ez bakarrik artisauna. Dauda de Birsan Habitat Directive, eta hemen batez be da espezie protegidoi buruzko direktiba bat da. Hemen sartzen di itxasoko ugaztun guztik, zelan protegidu bidizen, itxasoko egaztixape bai. Orduan, direktriz batzuk emoten da bai, estatu bakoitzari zerren bidaben baikatxa honen espeziena minimu xateko edo kasi zero, kaso batzutan. Eta honek, por supuesto, ostea besan dutena, impacto handixe dakar gure arrantzalitan. Gero dakau besti, azkana, Natura 2000, hemen badakizue, Europa dakar helburua bebai, itxosoko portzentaje bat, area marina protegida ero deitzen direnakin beteteko, ez da? Hemen dixek urtetan horren, Natura 2000-etik. Orduan, estatu bagotxak, portzentaje bat bete bira, beran itxosoko zona bat, egon bideana, babestute. Orduan, gero babese horrek zelako ondorizo eukileken, ikusin biko litzake, baina, hor da direktibo hori bai. Eta honen danan gainetik, dakau politika peskera komun, deitzen dana, Common Fisheries Policy, eta honen helburu nagusixera, arrantza jasangarri bat eukitzi, ez bakarrik alderdi biologikutik, baitxe alderdi sozioekonomiko. Eta honek direktiba guztik, atzetik datzenak, honetxen azpixan daz, hause da danik eta politikaik importantiena, arrantzalintzako, eta ontsa da bizgaina revisaten dabil, eta laster rutengo dau aktualizazio berri bat politika peskera onena. Eta gero komentagotenak, gero bakau reglamentu bai, reglamento desberdinak. Europati datozenak, igual importantiena askotan entzungo dozen duen da obligación de desembarque, por ejemplo, asko esaten dabe prohibición de descarte, benetan ez da prohibición de descarte, jente asko esaten dabe prohibición de descarte, ez da prohibición de descarte, alda deskarta. Ezin jana deskarta da, kuota dakarren espezizak, horre bai ezin dili deskarta. Horretxetik derrigorre ekarri bizenak liorrera, baina beste espezizak, ez dakarrenak kuotaik, ondikan aldiz jarraitzu deskarten. Orduan, entzute zuenin, deskartik prohibuteraz, ez. Deskartik prohibuteraz, espezi batzuntako. Kuotan bitxartez, manejaten dizen espezientzako. Eta, ekarri bidabe, kuota dakarren espezi guzti horrek, atrapaten dana ekarri bidabe liorrea. Eta lehen, bakizue, hor dabe bai gero honek espeixak askoreta garre, taia minima bat, eta danak ekarri birabe, baina taia minima horretatik, bera da zen individu guztik, ekarri birabe porture, baina ezileik esaldu pa konsumo humano. Osea, hoxe da bai kontu neukibidan gauza importante bat. Eta ero beste reglamentu importantiena dakarna da, reglamento kontrol deitzen dana, ontxe bai aktualizaten da eta kriston diskusio eta zenak egoten Europa mailan, batez bazkaneok urtine hondi, porque artisa flotan konkretamente impacto importante dugu da, porque seguruena, on bai izango dela obligatozu, 12 metrotik berako barko guztik, dispositibo bat eruti jakitzeko nunda bizen arrantzaten, gero bai hor dabe bai euran kaptura guztik elektronikamente reportabiko dabe, porque oin arte paperes eitzen dabe, orduan, horre reglamentu ikusiko dau zelan urteten daben azkaneoko bertzinoi, baina bai eukiko dau impacto garrantzitsu bat gure artisa flotan. Eta ja bai pasakona, porque reglamentazio inoiz gazko gustaten, aburri dure, baina super importanti, atento hoti gure direktibak eta reglamentukin.
Bale, hone zeixan. Bai. Ordune, ja azkaneoko blokin, emaitzak, zer lortzen dugu jasotako emaitzakin? Ba, hemen ikusten zuen, kolore bakotxe da molairade bat, ikusten dugu, nunda bizene arrantzaten, ikusten zuen, batez be kostako aldin, sarekin da bizenak eta nasak izaten di, kanpora babiltzen di palangreaz da bizenak, ikusten dugu, ze tipo de fondotan da bizen. Lehen komentautena, interakzioek, ez da, hemen dagazu ejemplo argi bat. Hemen da, geure palangre artizaun flotan mapa bat da, marroiz de, eurak dakarren arrantzagune garrantzitzuenak, eta, por ejemplo, hor, kuadraun ikusten duzuen adibide bisati, propuesta bat dana de una área marina protegida. Ba, imagina, onartuko balitzake, lehenengoko kuadru eskerreta ikuste zuena, oesteren dana, ez da? Zelako impactu egiko leuken, por ejemplo, ba, palangreko flotan, ez? Hortxe dakar, beran kaladero garrantzitzuenak hortxe daz, área marina bajarriko baleuke, eta ez baleuke lako palangreaz arrantzaten, pentsa zelako impactu egiko leuken flota honetan, ez da? Hau da, adibide bat interazioine. Komentagotena, deskartik, zelako deskarti dakarren gure flota, bardin eitzen dugu. Ikusten dugu, modalidade bakotxak, ze porcentaje dakarren deskartine, eta porcentajine baino importantiagoa da, batez be, ze espezie deskartaten daben, jakitxeko ia, horrek espezia di, kuoti dakarrenak, eta ekarri badabel diorrea, edo ez. Gero beste importanti izan duena, tipos de fondo, horre, directiva marco de la estrategia marina horretan, bai. Dakauen datukin, espazialmente, nunda bizin arrantzaten, gero kruza etxen dugu, geudak hauen mapakin de tipos de fondos. Arrezko fondutan badabiz lanin, ondarrezko fondutan badabiz lanin, ze impacto dakarren zona horretan, osea, holako ze analiziak etxen dugu gero hor jaso duen datukin. Beste bat, fuerte datorren Europatik, karbono aztarna, ez da, da hor guk etxen duena, erakutsi dutzuten dispositibokin ikusten dugu, barko bakotxak, bai biraten da bienen, noiz da bien biraten, largaten, noiz da bien rutan, eta bakotxin ikusten dugu, zema denpora pasaten daben, eta gero denpora bakotxin ze konsumo dakarren, eta honeaz kalkulaten dugu bai gero ze emisinoi dakarren del CO2. Gauza bat lortu duguena da, importantia, honeaz hau baina erotela destakata, parada biologika bat gabizen haitzen flota honegaz. Lortu dana, 2018an hasi zen parada biologika hau, izaten da urtarrian 15etik otzaian 15, eta horre tarte horretan, aguas interiores itxitxe egoten da arrantzako. Eura paratara zenin, subentzinu bat kobraten dara, eta grafikan ikuste zuen morun, orixin agertzen da kuadrure, eurak parada horretan irabazte benalen, eduken errentagarritasune. Eta goiko irurati parada eta gero dakarren errentagarritasun ekonomiko bai, ezta? Osea, ikusten duzuen morun, paradi eurantzako, aparte de deskantzo bat emotetza hauek kaladeruai, eurantzako, tripulantintzako eta patrointzako be, onuragarri xe da. Gero errentagarritasunean dato txiki batzuk. Ikusi duen azkaneok urtitan. Ikusten duena, gero eta gitxia dabiz arrantzaten, ze bajaten du, baina ingresuk altzaten duz. Osea, gitxia atrapaten dabe, baina rentabliago aldaz izaten. Kendute, 2018 garen urtin, hor urte erraru izan zen, baina tendentzisi, azkaneoko urtitan, gitxia atrapa, baina rentabliagoak daz izaten. Ingresuk eunetik, euneko beta mairu, gastaten dabe, hau deitzen dizena, konsumos intermedios, horrek kendutzen ingresua, euneko beta mairu, dakarren gasoian gastuk, apasutan gastaten dabena, eta dakarren balonian idu bruto da euneko iru eta mazazpixe. Hor gero soldatak eta ordaindu biri arrantzaliai, patroiai eta dana, eta azkanin, argazki generala modun, dakarren benefizizu flota honek, artiza flota honek, euneko 14 de. Dato general, barko jungo bainake, zenbaki segaldatu itxen di, baina zenbaki globala hause da. Euneko 14ko rentabilidadia atatetze barko honek. Eta amaitzeko, eta klabi iristen gaztena, zer representazio dakar gure artizau flotak foro importantietan. Porque azkanin, espagazu haotzik foro importantietan, ez eoti modunde. Orduan guk bai egin duen hause, proiektua deuki egin duen, horre pinido, aurrak azue gero negozue irakurri, inglesez da, baina bueno, erderaz be atateko asmudak hau. Baina datu zer di, zelan da representata gure artizau flota, hause azkainago diapositik, Irureun organizazio da, Europa mailan, haude Atlantik, izan en la zona del Atlántico, osea, ez duzu hau. Irureun organizazio da, representan da bena, bai flota industriala, LSF, Large Scale Fisheries, eta baitxe Small Scale Fisheries edo pesquerías de pequeña escala. Euneko 86 totalan, alen esan dutena, 10 metrotik berakuk. Hortik organizazio txik, euneko 70, esklusivamente interesa dakarre arrantzan.
arrantzan interesak bakarrik representatzen, 170-ak. Baina hori 170 horretatik, esklusivamente, ordezkatzen damenak, artisa flota, 118 da. Eta gero, dakau, aparte de 170 portzentaje hori, dakau gero beste 30 bat, arrantzia zerlazio dakarrena, baina beste erabateko interesak dakarrenak, ez? ONG desberdinak, GALP, Grupos de Acción Local Costera, entzun duzuen ape bai, Organización de Productores, horretik beste 170. Baina, kontu neukitzeko eta nik uste dut haudea artisaue flota dakarren arazonek handixenetako bat da, dakarren representatibidadi batez be foro importantitan. 170 horretatik, 118 da bakarrik, euran ahotza foro egokixetan defendiuten dabenak. Eta hause nire aldetik dana, eta esan dutena, eskerrik asko. Bai, oso ondo, eskerrik asko, nik uste dut estaniz asko argitu ditezuela gauza asko. Pixka bat luzatzen nahi zaigu denboa, orduan ondo iruditza barin bat zaizue guain beste hitzaldira pasako gea, eta gero bukaeran galderak egongo balia edo, nik jungo naiz ja bakuitza daun lekuan, COVID-agatik handa ezin izan dugu pixka baten okemen nahaztu, baina jungo naiz gero nahi duena hitza pasatzen eta galderak erantzuteko aukera ematen, bai? Orduan, guain datuzte, Mutrikuko Ondarroa 12.000 elkartetikan Aitor Leiza eta Bizilur elkartetikan David Lopategi, hemen Mutrikun sustraituko dan, itxasoiko ekimenaren berri ematen, eta hemendikan pixka bat aurre ikusten da, beste kostaldeko herrietara ere zabalduko dela. Orduan, oain beraiek azalduko digute dena, bai? Eta gero ja galderakin pasako ginake. Marta, konektatzeko ordenagailoa? Bueno, mila esker arretagatik, egia esan da, zer? Estan izen hitzaldiak asko argitu digu eta datu asko eman duzkuz eta hori beti askertzeko da. Gainera bera zientifiko izanik, horretara dedikazioa dukie gu beste ardo batzuetatik gatoz. Gu azkenan herri elkartea gara eta gure kezka arrantzari dagokiona gehiago dago lotuta kontsumitzaileon aldetik, baina baita ere tokiko elikadura sistemaren ikuspuntutik eta baita ere elikadura burujabetza eta tokiko garapenaren hiltotik ere, eta baita ere itsasoaren eta naturgunen konserbazioa hori da behintzat gure aldetik kezkatzen gaituzten gaiak, ezta? Orduan, Martak esan dagoen moduen, ni Bizilur elkartetik nator, Aitor Ondarroa 12.000-tik, uztartu ditugu interesak, Ondarroa 12.000-ak igual kontatzen dozuzuke elkarte moduan ze helburu dituen, eta gero... Bueno, a ver, Ondarroa 12.000-na, desde luego, oso ambiciosua da, gure taldeak nahi duena, hau da, 12.000 arte, artisau arrantza erabiltzea bakarrikan. Hori da oso ambiziosoa, nun gauden aztertuta bintzat. Baina, Estanisek esan du moduan, artisau arrantza edo itxasontzi artisauak zein dian definitu arte, hemen beti limbo bat eneango gea, non danak sartuko dira edo ez. Orduan, lehenengo gauza argitu beharko litzakena da benetan, nun kokatzen dan artisau arrantza eta hortikan abiatu. Orduan, gure ikuspuntutikan, artisau arrantzaren definizioa ez da eslorakin lotu beharko. Definizioa Europan baldin badago 12 metro arte, astikoek proposan dute 15 metro arte. Ez dakiz irizpide erabili duten hor. Gero igual esatia daka, nik nola ez dakiten
zuen bileretan ze zein dezuen, bueno. Baina, gehien bat, gure kezka da gehien bat, artisau arrantza hori, bere bilakaera, igual, horrengo pasako. Igual, saltzen dugu hori. Bale. Eta gero, bizilurretik ere, gu elikadura burujabetzaren aldeko elkarte bakara, normalean beti nekazari mugimenduarekin aritu izan gara, beti lankidetza proiektuekin, eta elikadura burujabetzan, somatzen genuen zelan hemen Euskal Herrian, badirudi batzutan gizarte moduen, igual pizkarra mondotzagula itxasoari, eta batzutan ere, itxasoaren perspektiba galtzen genuen tokiko elikadura sistema horiek eta elikadura sistemaren alternatibak herrietatik martxan jartzerakoan. Orduan, bi elkarteen batu gintzan eta itxasoiko proiektua asmatu genuen eta martxan jartzen ari gara, eta hemen azaltzen dugun bezala bada gure kezka da arrantza sektoreren aldeko edo etorkizunaren aldeko kezka, eta bai nahi dugu tokiko elikadura sistemetan baita ere itxasoaren perspektiba kokatu, ezta? Orduan, enbatzaten dugun bezala, sustatzaileak Ondarroa Maimila elkarte eta bizilu gara, eta kasu honetan badaukagu Mutrikuko udalaren laguntza eta bultzada, eta baita ere, Nina Karaso fundazioaren diru laguntza batez ere, proiektua aurrera eramateko. Esan bezala, Mutrikun... Mutrikun abiatzen gara, baina, behintzat gure asmoa da Euskal Kostalde osoan eragitea, eta eztabaida hau arrantzarekin lotuta edo lotura deukien herrietara, behintzat eztabaida hori eramatea, bai Santurtzi Zierbanetik Zibururaino, eta horretarako, goaz bilerak egiten hainbat udalerrietan, baina egia esan da, eta aipatu behar da, hemen Mutrikun hasieratik topatu dugun harrera oso positiboa izan dela, eta horregatik hemen hasten gara. Hombre, guain diapositiba honetan, pixka bat aipatu du baita ere artisau arrantzaren egoera nola gainberan datorren, ez? Eta gure kezketako bat hori bada, ez? Irtenbidea ematen dio gure ulerpenian artisau arrantzari edo desagertu ingo dira, irentzi ingo ditu guretzako handiagoa dian barko horiek. Orduan, eta bertoko elikagaia bermatzeko, eguneko arrantza hori edo, eguneko arraio hori edo, artisau arrantzak bermatuta eduki beharko luken minimo hori, ez genuke nahi galtzea. Orduan, gure aldetikan, gure esfortzuak hortikan bideratuko dira. Bai elikagai aldetikan eta bai gure ulerpenian artisau arrantza horrei bultzada bat emateko. Bai, hemen, hau lehen ikusi ditugun datu berdina, baina beste modu batean islatuta dira. Bai egia da, askotan datuak oso hotzak dira, ezta? Ikusten ditugu hau, eta nola baita ere pentsau eta izakegu, portuetako osasuna edo behintzat egoera ez da ineskasa, ezta? Baina, gu azkenean herri bizitak egiten goaz, portuetatik pasatzen gara, eta egia esan da, hemen agertzen diren numeroak edo zenbakiak ez dugu horrela ikusten, ezta? Adibidez, pentsatzen dugulako, igual izango dalako hau zensoa, eta ez hainbeste profesionalki horretara dedikatzen direnak, ezta? Igual horregatik izan daiteke, adibidez hori, lekitxon ere hasi gara lanketa bat egiten, eta behintzat gauden arrantzale profesional bakarrarekin gaude, oza, zazpiontzi daude, baina betan hortan jarduten den bakarra topau dugu, ezta? Eta, karo, azkenean honek ere tendentzia bat erakusten dizkigute datuek, eta ikusten duguna da, kostaldean gero eta ontzi gutxiago dauzela, eta adibidez hori 2004 urtetik 113 ontzi gutxiago daude Euskal Kostaldean, ezta? Eta gainera desagertu diren horietatik gehienak artisau arrantzakoa dira. Eta gainera, galdutako eren batek aktibo jarraitzen du, baina beste Espainiako beste portuetan. Orduan horrek esan nahi du, barko horiek hemen ere egon zitezken, ezta? Eta, hori da errealitatea, hori da dagoena, baina hemendik eta arrantzalekin egonik begiratzen badugu edo luzatzen badugu begirada, hemendik 5 urtetara, hori da benetan guri beldurra moten dozkuna. Ikusten duguna da, arrantzaleak oso nagusia dira eta gehiena jubilatzear daude. Gainera badakiguri, behintzat marinak duen koefiziente reduktoragatik eta denagatik, harinago edo gazteago aldirela jubilatu,
eta hemendik 5 urtetara daukagun panorama da artisau flota edo horrela ezagutzen dugun bezala desagertzear dagoela, eta uste dut gu herri bezala guretzako da ezin permititu dugun luju bat, ezta? Eta horregatik nolabait ere bultzatzen dugu horrelako proiektu bat, batez ere bideratuta artisau flotari begira. Guk tokiko elikadura sistematik abiatuta gure gain hartzen dugu ere bai basurako flota. Basurako flotari importantea da herria elikatzeko, baina basurako flotaren osasuna bestel batet da, eta horregatik gu zentratzen gara artisau flota horretan, benetan gure ustetan laguntza behar duen edo behintzak kinkalarrean dagoen flota dalako, ezta? Eta ikusten da zenbat elikagai aldetikan zenbat jaten dan urtean, eta nahiko pertsonako gutxi gora bera, hori 33 kilo urteko pertsonako 33 kilo arrai jaten da urtean. Eta hori gutxi gora bera, hor pixkat bera egin du, baina urte batetik besteare pixkat aldaketa batzuk daitezke, baina eta hori da pixka bat bermatu beharko genukena, ez? Eta hori bermatzeko, kalidade aldetikan eta oso importantia da, artisau arrantzako bertoko eguneko arrai hori bultzatzea. Badakigu media horiek azkenean bakarrikan artisau arrantzarekin ezin dalain, baina gutxienez bermatu dezagun gure ustez arriskuan egon daitekeen arrantza mota bat, ez? Eta batez ere aurrekoan bezala bilakaera, behintzat datuen bilakaera guretzako kezkagarria da. Duela 2010 urtean, biztanleko urtean, 33 kilo arrain kontsumitzen bagenituen, orain gaurko datua dira, 10 kilo gutxiagora pasatu gara. Ez da kontsumo ohiturak aldatzen doazen, badakigu hor, adibidez, arrain izostuak eta kontzerbak eta bestelako itsaskiak ere aldatzen doazela, gero eta arrain gutxiago kontsumitzen da, eta behintzat batez ere, COVID edo pandemia garai honetan, non badirudi elikadura osasuntsua berriro ere garrantzi hartu duela, eta berriro ere jendea nolabaiteko kontzientzia hartu du, elikaduraren garrantziaz eta batez ere gertuko elikaduraz eta gertuko ekoizlei babesteko garrantzia, uste genuen ere, lehorrean edo nekazaritzan egiten diren aleginak ere, hori esfortzuak jarri behar ditugula baita ere itsasoari begira. Eta horretarako, dudik ez dago, oso importantia dela, jakitea itsasoan zenbat arrai dagoen, ze kopuru dauden, zenbat arrantzatu daitezkeen eta gauza guzti horiek. Eta horretarako, justu barne uretan ze datu dauden hor, ez dakigu. Ez dakigu, igual ikerketakin dagoengo dira, guk dakigula, datu horiek ez dakigu nun dauden, nola bilatu, eta orduan oso importanti ikusten dugu, benetan, zenbat arraien kopuru dagoen arrantzatzea, eta ez lehorrian asko behar deulako itxasotikan gehiago kendu. Orduan hori ere, pixkat, bermatu beharra dago, nahi badeu etorkizunean, arrantza mota hau egotea. Orduan, horretarako, eta hau da behintzat azaltzea zergatik eta sortu genuen itsasoiko proiektua, eta proiektuaren ardatzak, hiru zutabe nagusi ditu gure proiektuak, eta herriz herri eramango ditugunak. Alde batetik, eta hemen fisikoki gainera badaukazuen horren adibide zehatza, dira sensibilizaziorako material batzuk, nahi dugu jendea arrantza bultzatzea, nahi dugu jendea arraina kontsumitzea gure elikadura ohiturak aldatzie, eta batez ere elikadura osasuntsu eta gertuko baten alde. Eta horretarako, baita ere, badirudi kontsumitzaileen artean bultzatu behar dugula, arrantza artisauatik eta arrantza jasangarritik datorren produktuak, eta baita ere, bultzatzea, batez ere, jarduera ekonomikoa eta sozial hori ez galtzearren. Orduan hor, adibidez, eta aste honetan hemen mutrikun aurkeztu dugun bezala, badago hori kartelan arraindegietan egongo dena, batez ere, arraina erostera hurbiltzen diren horiek, bestelako mezu bat jaso dezaten, eta baita ere hemen, aurkitzen den sigilu polit eta ikusgarri honen bitartez, identifikatua egon dadin,
eguneko arrantzatik datorren arraina, ezta, hau da, gure Helenita berriatik, Franek ekartzen digun arraina, zein dan identifikatzea, eta hortan ere, herri bezala, gu kontsumitzaile bezala, horren aldeko apustu egitea, eta batez ere, ikusirik ere Fran, hemendik 2 urtetara edo laster jubilatuko gaitula, ia beste gazteren bat edo animatzen den errelebo hartzen, eta behintzate horren aldeko kezka sortzen dan. Egingo dugu orain, eta grabatzen ari gara dokumental bat. Dokumentala, horrek islatuko du, arrantzalei kontatuta eta euren historiatik kontauta, nola ikusten dute sektorea, nola ikusten duten errealidadea, eta nola bizi izan duten, gure kulturarekin hain errotuta dagoen ogibide bat, eta batez ere etorkizunari begira, baita ere nola ikusten duten kontua. Baita ere, esku horria, kartelak, eta hainbat gauzak, batez ere, herrietan presente egon daitezen, eta berriro ere, hasieran esaten genuen bezala, itsasoari bizkarreman badiogu ere, bintzat berriro ere, Benito Lertzundik kantatzen zuen bezala, itsasoari begira, egon gaitezen, ezta? Beste ardatz bat dira politika publikoak. Hemen, ustote, Estanisek bere azalpenan ondo azaltzen du, Europako zuzentarago daude, daude araudiak, badaude hainbat gauzak, edozein sektore produktiboa bete behar duena. Baina baita ere horretan, eragile publiko asko daude, eta pribatuak, hortan zeresanik asko daukatenak, ezta? Badakigu, Europati datorkiguna, oso igual urrunetik ikusi dezakegun, baina herrietatik eta udalek, adibidez gaurko ekimenarekin bezala, edo behintzat horrelako kanpaina bultzatuta, baina baita ere portuetan horren antolakuntzan eta bestelako ekimena bultzatuz, badituzte zeresanik, eta hori eztabaidan uste dugu ere udaletziek egon bar direla, baina baita ere herritarrek badute asko esateko, batez ere bestelako elikadura sistema edo eredua bultzatu nahi badugu. Eta guzti honekin ere, nahi duguna, batez ere guztiok mahai gainean arrantzaz, elikaduraz eta jasangarritasunaz berbetan elkarrekin egon gaitezen, baita ere materialak aprobetxatuz eta herrietan sortzen ari garen sare horietan oinarrituta, jendea jesardadin honetaz hitz egiteko eta herrietan prozesu parte hartzaile batzuk bultzatu, batez ere herri horietan arrantzaren etorkizuna bermatzeko eta laguntzeko, ze ekintzak, ze politikak, ze gauzak bultzatu daitezke. Lehenengo urratsa hemen ematen nahi geha, Mutrikun, gauza guzti hauek ere landuko dira, eta herri bakoitzak azkenean nahi duena landuko da. Hau da, gure aldetik ez da izango behar deu ez dakiz egin, obesti egin ez. Azkenean adostu egingo da herri bakoitzakin zer egin herri bakoitzian. Realitatea Mutrikuna edo Donosti batena, nun ez dagoen, praktikamente ez dago arrantzadikan, irizpideak eta landu beharreko gauza desberdina dira herri bakoitzian. Orduan, pizkat egokituko gea herriak eskatzen du nahi. Hori da, eta gomintzagu gure bitartekoak eta gure laguntza horren mesedean jarri. Eta, lehen esaten genuen bezala, hau da Mutrikuko adibidea, arrantzaleekin, arrantzailtzaileekin, udalarekin batera, hau atera zen proposamen bezala, aurrera eramaten ari gara, beste herri batzuetan, igual hau ez dute horrela ikusiko, eta igual beste zerbait ezberdina bultzatuko dugu, baina batez ere, eta guretzako importantena da, hori da, elkarrizketa, berriro ere arrantza, herritarron kezka, edo behintzat eta ardura bilakatu dadin, eta jendea, batez ere, arraina guzti gustatzen jaku, eta goazenean, igualke ez dakit, gure baserritarren produktuen aldeko aposta egiten duguna, herriko azokara goazenean, edo kontsumo talde batean parte hartzen dugunean, edo ez dakit, edo labeldun gauza batzuk erostera goazenean, kezkatzen gaitulako ekoizpen eredu eta dana, arrantzarekin uste dugu berdina egin behar dugula, eta berriro hori, gure kultur ondare hori, ez da dila galdu, eta arrantzale artisagoak desagertzen badira. Gure portutatik ez da bakarrik jarduera ekonomiko bat galduko, baizik eta ondare kultural bat, tradizioa horrekin postuak, ekonomia, uste dugu hori ezin dugula egin, eta gu herritarro bezala ekimen hau bultzatzen gabiz. Eta hasi behar geha jakiten zer erosten deun. Eta Davidek esan du moduan, justu Mutrikun, zigilu hau ikusten deun momentuan, badakigu bertoko arrantzaleei aigala erosten. Eta ez
o txinatikan, ez dakit nondikan datozen arraiei, o pistifaktorikoak edo igual zait. Azkenian da, jakitea bertoko arraia jaten nahi gala, eta identifikazio hori erraz identifikatzeko erosleak zigilu hau sortu dugu. Bultzakada maten daun artean. Eta, bueno, gehien bat hori da, gure datozen bi urtetan ikusiko gaituzue hemen herrian eta baita ere beste portu batzuetan, batez ere, sareak sortzen, eragileekin elkarlanean, elkarrizketan, eta baita ere nahi dugu herriaren parte hartzea, batez ere, esan dugun bezala, uste dugulako, beste modu batean eraiki nahi badugu gure herrietako elikadura sistemak, elikaduraren inguruan dauden isle guztiak barne bildu behar ditugu. Badakit Mutriku alegin bate egin duela nekazaritzaren inguruan eta, baita ere, baina orain nik uste dugu arrantzaleen sasoia da, garaiz gabiz, eta behintzat, igual zaila izango da, daukaguna astea, baina, behintzat daukaguna ez dadila galdu, eta behintzat nahi dugu gure portuetan, ez soli bakarrik hori, enbarkazen de rekreo edo, baina nahi ditugu ere arrantzaleak ikusi, behintzat herritar bezala ikusten dugu, tamalgarria nola gure portuak joan dira lantzaz betetzen eta belauntziaz betetzen, joan dira desagertzen arrantzaleak eta inork ez du ez ere esan. Orduan, behintzat hori da gure kezka, eta... Eta, hori, eskerrik asko, eta ez dakito galderako hain inberdian, ez dakit nola inberdian dana naztuta bilo, astikoak eta gu hemen, Ez daude hiru aulkiaren. Bai, eskerrik asko denoi. Pixka bat azkenen gure idea zen, egun honetan ikustea alde batetik ikuspegi orokor batetik, nik uste dut Estanisek oso ondo azaldu dula, pixka bat artisago arrantzaren barruan zer egon daiteken, eta pixka bat oinarri bat jarri digu, eta gero zue pixka bat, hemen proiektua Mutrikun egiten nahi dena. Eta, guain galderak eta erantzuteko, ezakit, agian igual, batez ere, COVID-an kontua dela eta hemen gehiagi iruditzen zaigu, orduan, nahi behar imadezue, opat eta bat, esan nahi dut, elkarteko bat gelditzeko, eta ez da niz sumatzen da, ozen nola ikusten dezue. Ez dakit, guztela. Aulkiak, badaude. Hola, pixkat urruti jarriko behar. Eta orduan, ezakit, galdera ikan odun, oantxe da pixka bat aukera, Rafa ipasatzei jote. Atzaldeon, lehenengo eskerrik asko, oso interesgarriak esan diebe biak, eta nik Stanizin ediot galdera batein. Oandala, 2012an atazan Prespo proiektuen berri liburuxka bat, eta gero guk proposamenak egiteko eta erabaki honak hartzeko beti dato fidagarriak eta azkeneko momentuko behar dira. Noiz ateako da ja berrituta Prespo berria? Bai, esasun modun, 2009an hasi ginen Prespo proiektuaz, hor dakazue gero nahi gozue liburuk Prespotik atara genduna, nahi gozue hartu. Eta lehen, ez neban nahi lusatu ina presentazioin, baina beste proiektu potente baten gabiz hartute 2019tik Kafisman deiten dana, da proiektu internazional bat, Europa mailan, eta hor gabizela biharratzen lehen komentadoten, 15 metro, ez da bakarrik 15 metro, eslora da 15, porque azkanin nun jarrin bibe zenbaki bat, baina horren atzetik, beste variable asko da kontun hartzen zen, zelako marik eitzen daben, ze arte de peska eitzen daben, ze impacto dakarren, eta horre ezagarri guzti kontutan hartute, ikusi dugunea da, 15 metrotik berako barko guzti hori bete eitzen dabela, eta lehen esan duten modun, badaz, barkuk 15 metro baino geisha dakarren ape, ezagarri horre betetzen dabena. Ejemplo klarude, Helenita Berria, Mutrikoko barku, guk artizan modune konsideratuen vuelta. Eta Kafisman honetan, espero duguena da, ia urrengo urtin amaitzen duia proiektu, osea, beste bi urtea jaukiko genduke bastante aktualizata horra gertzen den informazioi. Eta Kafismanek Prespose aparte, dakarren alde importantiago eta positibo esan geneukenik hemen komentada nahi, ez da? Ez ga bakarri zentraten, ni presentadoten alderdi biologiko edo ekonomiko,
oso bloke importante bat da cultural heritage deitzen dena. Eze importantzi kulturala dakarren artisau arrantzak zona desberdinetan, eta gabiz intentaten, bai ekonomistakin, antropologukin eta beste jente bateaz, proiektu nabizena parte hartzen, horrek ze balore dakarren alba neurtu bai, ez da erreza, baina neurtu bai, porque azkanen esan duzuena. Mutrikoko herri bat demon barko bidaz, baina igual arrantzi dakarren importantzi kulturala asko sandixagoa da barko bidek ekarrelekin arraina, baina hori be baloren bide. Orduan espero dauenara, 2 urte barru ja eukitzi ja resultado definitibuk, eta por supuesto, junbori bai, Eusko Jaurlaritza, Sekretaria General de Pesca, eta proiektu europeo batanin, rekomendazio guzti junbori, batez be Komisio Europea da, esan duena. Honek artisau foto honek, ez galtzi ez dakarren injarra, eta esperantziaz, esan da emon ez desagertzeko honek barkuk herri guztixetan. Oseak, espero dau, 2 urtetan, nobedadik eukitzi, eta liburu barriz eukitzi, hobi hau baino. Igual, leheno ez dugu esan, baina aztitikan ekarri ditu hemen dokumenta batzuk, bat inglesez dago, dala pixka bat praktika honen gida liburu bat edo izango litzateke, batez ere small scale fishing edo esan duen aktivitate horretan. Eta gero, hau, Prespo, Desarrollo Sostenible de las Pesquerías Artesanales del País Vasco, bale? Orduan, hemen dauzkagu, baina baten nahiko balu, banan entregatuko ditu, batez ere, denak hemen ez zehatzeagatik, bale? Orduan, gero bukaeran nahi dunak eskatu eta banatuko dugu. Beste galdera bat, bai. Haupa, ez da nizi galdera bat. Aipatu duzu nola 2018 hasi zen parada biologika edo etxen artesanal barku honen sektore honetan. Eta galdera da, numatzen oinarritxuta ikusi dezue horren biharra dagoela, eta zer dato da oso horri buruz. Eta hori aurrea eraman ebailima da, interesanti dutzizat, baina ez detu lertzen nola bajurako edo artesanalai paro hori aukerak eman, eta inguru horretan, inguruak eta saria ibiltzia, edo arrantza deportibuak horri ibiltzia. Osea, alderdi batetik ematen dizeu aukerak arrain horri edo hor dauan espezie horrei ugaltzeko edo, eta gero bestaldetik, beste itxasontzi batzu da biltzor, orduan hori dana, zela ikusten dezun edo posible dan, edo zen neurri etorriko dien horra aurrea bida. Bai, ezasun modu, hau parada biologiko hau, azizan 2018, eta horre Europatik datoz diru laguntza batzu parada hau eitxeko, eta aukera da. Urte bete, sei hileko parada da izan, aldo zuen, sei segido, edo urte bako itxin, hilabete para. Eusko Jaurlaritzak patroekin eta berbainde, erabaki hartu zen, 2018tik hilabeteko parada bat eitxi. Parada hau etxeko kontutan hartu di, bai, impacto biologiko ukulekin sasoi horretan, bai txego bai, arrantzalitzako noxixalekin epokaiko nena parateko, itxaso txarra da zelako, osea, variable desberdinak hartu zine kontutan, bai biologikuk eta bai ekonomikuk, erabakitzeko nosein parada hori. Hortixek sortu zen parada honin hasieri. Daz, variables biológicas más variables económicas, erabakitzeko noiz para. Espezie desberdinak atrapatzen ikusitxe, noiz ugaltzen dizen, etc. Komentasuni acceso beste flotantzako. Aguas interiores itxitxedaz beste flotantzako. Bakarrik, 2018 danantzako ben itxitxe. Para toda la flota estaba prohibido la pesca en aguas interiores, kendute la pesca recreativa. Pesca recreativa gaur egun ez da gestini bat, ez hemen ez beste leko askotan, hori beste tema importante bat izango zen. Bai. Bai. Hori, baina zerkoko barkuk, barruko uretan ezimen arrantza, eta ez kanpoti datozen apes. Itxitxe honda kaladeru, sasoi horretan, 2018 eta 2019. 2019tik aurrea, bakarrik emangako permisu arrantzateko barruko uretan, gobierno baskok dakarrenak autoridadi, porque barruko uretatik kanpoa, gobierno baskok ezin jau zerren, paradi bakarrik da, barruko uretan, hortxe dakarrelako kompetentzizi, gobierno baskok, eta 2018 kaladeru itxitxe gonzan, kendute pala peska rekreatio baina. Egun,
rekreatibo be, aktibitate gisa da, bajo izaten dela. Eta hor sasoi urte guzietan, inorezin izan zen sartu. 2019 izan, hor federazioik eta be, euran, hor dakau, batez be, 4-5 barko, zerkuaz da bizenak, ebiltzen zena batez be, ur honetan, barruko uretan, eta erabakiz, Eusko Jaurlaritzak hartuan erabakiz izan zen, paradin mantendu duti, baina horri 4 barkuai lagati barruko uretan bebai arrantzaten. Hori izan da, erabaki administrazioeko, ero amenkasun Eusko Jaurlaritzako zuzendarixak, arrantzako zuzendarixak hartutako erabakiat. Baina, kanpotik lehen etortezin barkuntzako be, ez da mone lizentzirik, horre epokan arrantzan ebiltzeko. Hoxe da, holan da, horrez da besteik. 2 años egon da, cierre total de aguas interiores, 2018-2019, inok ez da borra arrantza, hor sasoin, 15 de enero, 15 de febrero, emeretxitxik aurrea, erabakitzen dau, Eusko Jaurlaritzako arrantza zuzendaritzak, bai lagati arrantzaten geure barkuai, Euskaldunai, Puerto Base, País Basko dakarrenak, 4 bor basko horrei, sarikin ebiltzen dizenak, zerkoaz ebiltzen dizenak, porque beste barko handixauak, zenso zerkon dausenak, horrek aktibidadik ez da beukitzen, enero eta febrero bitxartin, berdeletako kosteria hasiarte. Orduan egon diz, horretxen 4 barkuk egon di bakarrik arrantzan, barruko uretan. Eta gero, por supuesto, arrantza rekreatibuk jundizenak, horrez da gestinoirik, de momento, orduan horrek bai eukira be aukeri arrantzateko. Eta zelan ikusten duten hori, nun futuro, arrantzaliek galdetzi baino besteik ez da. Artisau arrantza honei, ia hau paradiaz posita zen, ero ez da zen. Esan duten morun, hau erabakiz ez da hartu Eusko Jaurlaritza guk emondako aseso iziaz bakarrik, hor bileri izan zen. Eusko Jaurlaritza, arrantzale guztik artisau flotakuk, eta astiko teknikuk. Eta eurakin esan duten modun, urtin, 2-3 bilera eukitzen dugu parada honei buruz, eta euneko superposita parada honeaz, eta esan duten modun, batez be, kaladeroei deskanso bat emotengako lako, nahitxe barko horregondikan atrapaten ebili arren batzuk, baina ikusi duzue, erazgutzitueten grafikan, zelako rentablea lortzen da ben. Jasoten da ben laguntzetatik, itxosa junbiarra isatiaz konparaten badau. Akordaten mazase grafikiaz, errentagarritasune parata askoz handixagoa da, eurak itxasua juti baino horre hile bizetan. Osea, arrantzaren artetik zer da bize intentaten, haber aukeri bada, 6 urte segidonetako paradi, haber kapasabaga lusatzeko beste, hainbat urtetan, baina horretako Europatipe laguntza batzuk etorri bidi, komentadoten de los fondos europeos de marinos de la pesca, porque asain diru hortixe dator. Bai, eta piztu hortikan, hoi da. Bueno, ez dakit beste inorrek galdera ikan odun, bai. Bai, barkatu Aitor da David, baina eske ez da nizi dihua galdera berriro. Nik nahi jakin zure iritzia. Esan dezu lau itxasontzi horrek barne uretan ibiltzen dienak sareakin, gabe guztien egoten dira argia biztuta, eta justo arrantza artesanalak objektibo daukan arrain asko, geurak harrapatzeu, txibixak eta bestelakoak. Eta zuri iritziz, hori ondo do, guk jakin badakigu, pentsatu noiz, ardantza lehendakari zanean, egontzan dekreto bat, justo debekatzen txuala hori, arrantza artesanalai laguntza bat emateko. Eta zure ustez, erabaki hori ondo hartuta do, eta lehen aipatu zuela pixka bat, Natura 2000 sarea eta itxar reserbak, gu jakin badakigu, de hecho karri gendun Balear Irletako arduradun bat, ondala 3 urte itzaldi bat ematea, eta beak esantzoan gainberan zatorren sektore bat, itxar reserbak kokatu zuenian, geldizala jitxira hori eta igoera zizala. Eta arrantzaliek gaur eunian beurak diala, reserva horrek gehitzeko eskatzen dutenak. Eskatu izue olako informeik, lanik, egerketak, eta behintzat zuri iritzia jakina eta gauza bi horretan. Bai, bizut ez da, bale. Bigarren galderia erantzun gotza lehenengo errezagoa data. Lehenengo bizka komplikagoa da. Bigarren galderi, komentadozune area marina protegida horrena, ez? Hor dau, Natura 2000, hor estatu guztik obligatoriedade bat dakarre, itxosoko franja bat babesteko.
komentazu, ejemplo bat emozu, ekarri zen duenela tekniko bat, ez da ize zonatak usan, eta oso ondo dabila funtzionaten area marina protegida hori, bat ez be artisaue flotantzako. Area marina protegidak inbe danetako da gau. Oso ondo funtzionalen ejempluk, eta oso txarto funtzionalen ejempluk. Porque area marina protegida bat eukitzeko, lehenengo hartu bidik kontutan variable desberdinak, ez? Bat ez be, bai biologiko guztabe, eta bai ekonomiko. Eta jente asko pentsaten dau, area marina protegida bat, askotan erlazionaten da bakarrik artisau arrantzak eukitzi aukeri horre arrantzateko, ez da? Baina hori besta holan, porque artisau arrantzape badakar beran impactuk. Eta area marina protegida batzutan, por ejemplo, enbir izan dana da, ez flota konkreto bat laga edo ez laga sartzen, sino que igual arte de pesca bat ezin de horre sartu, porque dakauen fonduk espezie honetak arre, sare batek, trasmaio batek edo maia bakarra batek horre fonduk estropealeke, ejemplo bat, ejemplo konkreto batea, baina gauzide, area marina protegida baten, ez da garzetan, kaso batzutan, arrantzit, kompletamente prohibite da, bai artisau arrantzantzako, rekreatibuntzako, beste area marina protegida batzuetan, lagatetze, bakarrik igual, artisau flotak guztia izartzen, beste area marina protegida batzu da kasu, bakarrik lagatetzen da artisau flotai, baina igual bakarrik palangriai, zoz esaterren. Orduan, ejemplu, danetako daz, orduan, area marina protegida bat nahi dan implantea, atzetik azterketak enbidiz, eta ikusi ze impacto eukileiken, ze onura eukileiken, por supuesto, baina ze impacto eukileiken bebai, por supuesto, artisau flotan eta beste batzutan bebai. Osea que, ejemplu danetako daz, oso ondo funtzionadenak eta oso txarto funtzionadenak bai. Eta normalin peti pasatzen dana, oso ondo funtzionaten dabenak horrek agertzen di, baina nik emango neuke nahi beste ejemplo bai, ez da benak oso ondo funtziona. Ni adosna, area marina protegida batzuk egon bidizela, baina gero beste gauza bat da, zelan gestiona area marina protegida horrek, zein aldan sartu, zein aldan ez dan alsartu, rekreatibukin problema bardine dakau, Tenerifen bat ez be, han lahatetze rekreatibu bai batzua izartzen, baina, por ejemplo, peska submarina etxen dabena, ez dutze lagaten, hor da gazuztabe, foioi. Osea, que azkain area marina protegida batek, atzetik, birdau, ikerketa hon bat, eta gero beste gauza bat importantiana. Hemen gazen modun dano batute, parte guztik, junta, bakotxa beran opinioi emon, eta akordio batea aia, aberre zer dan soluzioenena kalte gitxien egoteko danai, sektore guztiai, nahi ramenak erabili espazio hori. Hori bigarren galderiai erantzuten. Lehenengoku, por la misma línea. Azkanin lehen komentado, ez da hor dago, Marine Spatial Planning direktiba hori hor da, eta politika peskera komun be hor da. Eta argi izaten daue politika peskera komunape bai, eta hemen bestin bebai, beste direktiban bebai, 12.000 barrun prioridadi emon biakola, peska artesanal, peska kostera, ez dau definiuten, eslorak eta izan, baina bai izaten dau, hor 12.000 barrun prioridadi zeinek euki biraben. Baina gero bai, ordenantza hori etxin danin, del espazio marino, argi izaten dago bai, ez ileikela izan eskluyente. Osea, batei favoreziteko ezin zule bestiai kanpoa eta. Orduan, bilatu bidela balantze bat, honek bizkat benefizioatako dabe, eta honek igual bizkat kaltetuk izan bire. Bilatu bide oreka bat, danak alizateko zona horretan, hemen kasune, barroko uretan, arrantzateko. Zu komentasune, bai, hori azkain erabaki politiko bat da, ardantzan zazoin, ezin emon permisuk, eta hon igual emoten di, barko batzuai, aktibidade bat eukitzeko momento batzutan. Ezta, hor, erabaki bat hartu benelako, hemen, gestorik, gure erabakiz ez da, teknikune, guk etxen duena da, asesona, dakai hauen informazioa guk esatzen batu. Hau etxe mazu, hau pasaleike, hau etxe mazu, hau pasaleike. Honetxetik, kontra zen gauzak, honetxetik favore da zen gauzak, eta azkanin, gestorik berak hartzen dago erabaki bat, guke etxetzagoen aseso iziaz. Hemen kasun, gestorik erabaki dau, horre barkupe, permiso hori emoti. Egixe da, impacto altu ikileikela espezie batzutan, porque izaten da momento konkreto batzutan, honek arrainak golpegu izaten izena batzutan, hor da bizena dana reproduzitu gazaroin, baina gero, fijate maza, horrek espeziak atrapaten damenak, ez dakarrek kuotaik inopez, diz espezie sin kuota, osea, nahi duzun beste arrantzazenike, eta espakarrek kuotaik nahi dauzan, globalmente, suponiuten dela, ez da zela egoera txar baten. Osea, orduan azkanin, ez dakarre beste neurri bat ipe honek espeziak, beti entzuten da ez da, gabon bueltan eta korbinak ez da izan bat atrapara bela, urre burua kriston gorpin motzela, eta erizpe batzuk kuotek ez dakarra, nahi zuen beste atrapazenike. Orduan hor azkanin hoxe konfliktu da, baina
asesori bateaz, gestore batek erabaki bate hartu bidau. Eta hemen kasun, zuzendari batek hartu erabaki batzuk eta ongu hartu hau beste batzuk. Guk geure iritsi modetzau dakauen datukin, baina ez dena xu beti deuxe. Dakazu, pros, cons. Hau etxe mazu, flota honek hau xe benefizio eukileke. Baina honek hau eukileke bai alde negatibu. Hau etxe mazu, beste ez dena xu honetan dakauen aukeri hartzen mazu, honek igual kalte gehi eukileke eta honek igual isebez, edo alrebez. Orduan horren arabera, berak erabakitzen dau, zen neurri hartu. Horreztak hau besteik. Hori, behatu biko neuke kasos por kaso. Kaso batzutan, igual neupe lako neuke arrantzaten, eta beste gabazagotan ez neuke lako arrantzaten, baina igual kaso batzutan ez neuke lako arrantzaten, artizau flote, igual kaso konkreto batzutan, eta arrantzatzen dabe. Osea, que neot esan, azkanin gure biharra da datun arabera, osea, guke datuk esaten dabena, hoxe presentaten dugu, ez da, gero gestorik, azkanin ez gaztan guztako gestore bat izati, porque azkanin desizio politiko batzu hartu dira. Guk hartzen duen erabakixak, ez erabakixak, guk emoten duen konseju dakauen informazioa arabera, eta nik esan honek ozta. Hauen gobaen duke, seguruena, artizau flotan igual honek benefizio gehiagiko leke, baina igual beste flota honei, igual imagina, ejemplo fiktizio bat. Maia bakarra zero, zarikin da bizenak, onura gehiagiko leke, baina erabaki hau hartzen marau, igual palangrekuntzako kriston kaltire. Zema barko dakau palangriaz, berroi barkoak hau, zarikin zematak hau, otamar dakau, berroi barko paraten marau, ze impactuak horren familixetan, berroi familixe horretan. Osea, ez da inerreza erabakixi hartzi, eta esan dutena, guk asesori bat emoten dugu, eta azkanin gestorik hartzen dugu beran erabakixe. Osea, bai da nitzako klabi, ez dugu presentazio izan, eta horrek emango leke beste txarra bateako da arrantza rekreatibun impactu batezbe gure kostan eta dakarren kompetentzisi batezbe artiza barrantza. Baina nik eneko esango arrantza rekreatibo legala. Problema handixena da arrantza rekreatibo ilegala. Ez da bena beteten normak. Dakarre kupo batzu bete birabenak, arrainak esilekin azaldu, eta dakizu morun, kupo pasa etxendi, arraina azaldu etxendi, eta horrepa edagarrela impacto bat. Bai presizu, artizaue arrainak ekarten da bene espezietan, lupinaz pasaten da, por ejemplo, sasoi batzutan, txibisakin pasaten da, atunaz pasaten da, etc. Eta zen jauran kompetentzizi, aparte de eurak artizauk, esan duena. Arrantza rekreatibu, baina ez arrantza rekreatibu legala, norma beteten da bena. Beste rekreatibuk ez da bena norma beteten eta arraina saltzen da bena. Horrepa idazela etxen benetako kalti, honei artizaue arrantzakoai. Baina hori beste debate luzo bat izango zen. Eskerrik asko. Ez dakit. Baina, pixka bat ez dakit, hemen itxasoiko inguruan inorrek galderan bat eukiko duen, pixka bat aldatzeko zu bai, oso ondo. Bai, deskansa emango diogu, ez da nizik. Aitor eta David, aipatu duzute dokumental bat zaudetela egituratzen, dokumental horren goraberak zelan sortu zen ideia eta zer planteatzen dezuten gutxi gorabera azalduko zen igukete, ze erabilpen eman nahi dio zuen? Bai, entutena? Bai, Vale. Bai, bueno, azkenean gaur egun, badakigu ikusentzunezko materialek borborka da bizela, leku guztietan eta modan daudela, eta oso asko balioten dabe, batez ere, sensibilizaziorako eta eztabaida eta diskurtso bat edo behintzat mezu bat jendartearen gana helarazteko. Uste genuen oso materiala proposa zela, batez ere, jasotzeko arrantzaleen berbetatik euren mezua, euren ikuspuntua, eta nola bizitzen duten euren lana eta euren bizitza. Azkenean ere, esan dugu bezala, ez da, asko komentaten dabe, ez daukie erreleborik, errelebo falta ustot problema nagusinetateko bat dela, eta baita ere, ezagutzera emateko baita ere artizau arrantzaren lana, bizitza eta batez ere, nola kokatu eta nola lotzen dugu batez ere kontsumo ohiturekin, ez da? Ezin dugu ahaztu, itsasoikoaren jarduteko eremua da tokiko elikadura sistemana. Beti itsasotik begirata, ez da? Baina hori nola lotzen dugu eta batez ere nahi dugu inpakto bat eragin edo sortu kontsumitzailengan. Ez dugu eztabaida piztu nahi sektorean, ez inorekin nahi duguna da dokumentala ikustera doanak,
pentsatzea, ostia, zer nolako arrain kontsumo eredu daukat, zer dakit nik itsasoaz, zer dakit nik itsas kulturaz, zer egin dezake gehiago, kontsumitzaile kontziente bat izateko. Eta horretarako, dokumentala, elkarte opetzau genuen oso tresna egokia izan zitekela, batez ere gero dokumental horrekin herri joango garelako, horren proiekzioa egongo delako eta horrek balio zaigu batez ere eztabaida bat piztutzeko eta hausnarketa bat bideratzeko herrietan. Zakit aitu horrek. Bide bat, gizartea, itxasoai bizkarra ematen nahi da, eta ez daki sektore hauek nola dauden, ze egoeretan dauden, arazoa dituzten, ez dituzten, eta bideo honek nolabait maigainean jarriko du nola dauden, ez? Eta hori oso interesgarria da, jende jabetzeko benetan, igual erosketa simple batzukin, igual sektore bat, kasu honetan artiza sektore hau, igual salbatu ingo deula etorkizunean baita ere. Da, arrantza mota bat, artiza arrantza, arrantza guztien artean, igual erakargarriena, egunero zaude portuan, inguruan zaude denbora guztian, egunero loiten dezu itxian. Orduan, nik uste, errazago izango litzakela lortzea arrantzaleak sektore honetan, nolabait industrialean baino. Zean, atunetan bajuten igual hilabete edo kanpaina bat itea, eta ez dute lurra zapaltzen ez dakizen bat egunetan. Gogorragoa da. Ez dakit, bada azkabere gauzak. Orduan, dokumentara honek gauza guzti horiek maigainean jarriko ditu, ez? Ze arazo dituzte baita ere, o ze irtenbide ikusten duen arrantzaleak aurrea irauteko baita ere. Hau da, portuetan salmenta zuzena erraztu hortikan bizi dianei. Ez dakit hemen, motrikun ni lekeition ikusi eta azkate saltzen, arraiak. Nik hemen badago arraindegia horreia, baina leheno normala zana, bihurtu zaigu oso arraroa, ez? Gauza horiek, orduan, araudi aldetikan administrazioak baita ere gauza horiek erraztu inbar ditu. Eta nik usten dut dokumental honetan, gauza guzti hauek hor azaldu ingo diala. Eta jendearen ikuspuntua ere, noski. Esan beharra daukagu, bai arrantzaleak izango dira protagonistak, baina arrantzale esaratago, jende gehiago parte hartuko du. Adibidez, nahi dugu ere zientifikoen ikuspuntua, igual inkluso ez da nizek parte hartu nahiko luke, ez dakit, behar izango bagen, baita. Gonbidapena ja jasota daka ja. Baina baita ere nahi dugu, ere ez dakit, kontsumo elkarteen iritziak, ez dakit, eraldaketa kolektiboan diartutenak, nahi dugu, arrantza sektorearen inguruan beste iritzi batzuk ere jaso, naiz eta arrantzalen iritzia erabate nagusia izango zena, baina osagarrituko da beste esperientzia batzuekin, eta esan beharra dago, ez dugu izenak aipatuko, spoiler ez egitearren, baina, Legitxo, Mutriku, Getari eta Ziburuko arrantzalea parte hartuko deuri, orduan, bintzat Euskal Herri osoko perspektiba bat jasoko dugula, eta urte bukaerarako espero dugu ja estrenaitzea, eta Mutrikura gatozenean hemen zauzien eta interneten begitutzen zabizenean, danak konbiatuta zauzie, bintzat, pandemia maderikatu honek lagatzen da oskun presentzialki egiten eta evento masio bat ospatzen, baina, bitardean horrela ze. Nik aldera bat daukat, pixkate... Ez da nizai. Gehien bat deskarteen kontu horrekin, ez? Claro, deskartea oso hitz abstraktoa da. Ze arraiko puru dia deskarte horiek, ze mota dia arrai horiek ez dituguna jaten, jateko aukera eukikoak genitun, zergatik ez dia jaten, ez dialako ezagutzen edo, pixka bat, zenbat espezie daude hor barruan, irtenbidea euki lezakeenak edo, ez dakite, pixkate hori? Bai, hau horretu baino errezagoa da. Deskarte definizio beda da, ureta botaten dizen arrain guzti, hori definizio ez deskarten. Eta gero ze espezie, pilo bat, asko aldatzen da, flotaz flota, artizauke flota galdaben espezia deskarta, edo arrasteko flota batek galdaben espezia deskarta, bai espezie desberdinak eta kopuruz oso desberdinati, eta jute maza herrialde, komposizio bai deskartine oso desberdina, batez be, dakarren oitzurak. Azkain izer da deskartaten dana, ez da bena balixo. Osea,
balixo edo nahi izan, o ez dalako ezagutzen ez da jaten edo... Hori da, kaso batzutan, izalik, por ejemplo, guk hemen asko apresiaten duen arrain leheno gaurretan, sapu, ez da? Sapu, por ejemplo, gute masa flota inglese eta irlandese eta hori ez da bizetako erabiltzen. Orduantzako ez da, eurantzako ez da balixozko arrain bat. Hemen, inok ez duke botako sapu eder bat ureta, ez da? Problemi da hortxe, deskartaten dane arraine jatekure, por supuesto, jateku dana. Hemen deskartaten dizen, ez horren beste artitza flotan, beste flotak, por ejemplo, da berdela, txitxarru, horretik espezie batzuk arrasteko flotan bastante deskartaten dizenak, eta takizuen modun, oso arraine gozuti. Hemen artizau flotak deskartaten da bene espeziak, zeintzutak hau, balixo gitxi dakarren espeziak, ez ezin lezelako jan, baina gero honak arte mazu, dakarren prezisukin, bastotzu rentable etxen mare hori, eta legik lagaten maotzu, arrain horrek ureta botaten, zeitzen dabe, ureta goda. Artizau flotan zeintzutik botaten zen espeziak, batez bedagazu, bogak, kondizio eskazetan datozen txitxarru, berdelak, horre pixka janda edo datozenak, horrek uretaruz, gero putxano batzuk eta bai juten di ureta, jaleike, bai, prezisio ona etxen dabe plazan edo peskadixetan, ez, orduan, beste arrainakin askanin barko agotxak kapazidade bataka, eta zuk aleintzeza zenara, rentabilizaten barko horretan aldozun kaja guzti sartun, balixo geixen dakarren espeziakin. Beste guztik, legi laten batzu, ureta juten dut. Hori da, nire kezka edo artizau arrantzai begira gehien bat, arrantzatzeitu, ez dakit, bi kaja, hiru kaja, lau kaja, ez dakit, zeko purutan ibiltzen dian, baina kontesto horretan, hartzen bada, lau kajatikan bat deskartia, deskarte hori ja arrantzauta dago, ja hilda dago. Orduan, naiz eta presio gutxi euki, irtenbidea, buelta bat ematen hasi beharko gea, arrai hori ere buelta ematen, porque itxasua finitua da. Hor dagoen bianiztasuna finitua da. Eta ezinbestekoa da baita ere, ikerketa mordu egitea baita ere, arrai espezie bakoitzaren situazioa nola dagoen, eta horren araberako arrantza kuota famoso horiek, eta ez? Orduan, artizaue flotei dagokinez deskardi gozo txikixati. Hor, batez beda, sarik indabizena diz deskarte gexen eukitzen dabenak, hor nik proportzioak edakuritzi dut, baina kilota pasako baginake oso kilo gitxi di ureta juten zenak. Eta batez behizaten di, kilo oso gutxi espezie batzuk, ez datozenak, individu batzuk, edo zein espezienak, ez datozenak ondo, janda datozelako, edo estropeata dazelako, edo bestelan izaten di, bai espezie komerzialan taia txikiko, kabratxo txikixak, eta holako xe gauza, ez dakarrenak salidaik. Osea, artizau flotak, dakarren deskarti, ez dut esango zero danik, porque ez da zero, baina da oso baju, baina kontu neuki gero beti, porque hori bai dela beste imagen bat dakauna, relazionaten duena, flota artesanal, bajo impacto. Hori be, hori fotora bizi be askotan, ez baina hori ebiltzen da bai, eta hori besta holan, porque kontutan izan bide bai, barko bakotxa dakarren impactu, seguruena oso baju izango da. Seguruena seguro da oso baju. Baina lehen esan dutena, munduko flota guztin, 190 flota artesanal da. Azten masa multiplikaten, barko bagotxak kilo botako baleuke, biderkatzen, por número de barkos, horretak eukilekin impactu, handixe da, edo sare batek igual ez dagar impactu bat, baina multiplikaten mazu, bider, ez da izan mazare, horreia impactu handi bat dagar, eta kasu askotan, flota industriala paino handixe bat. Bardine pasaren da, peska rekreatiboaz, beti onarte pentsa izan dugu, honek ez dagarri impactu askoik. Juten daba kainaberiaz, arrain bi atrapaten dau, karo, arrain bi atrapaten da barek. Zemat arrantzale rekreatibo dakau, ontxazia zen ikertzen, arrantza rekreatibo ze impactu dakarren, ikusi dugu espezie batzuntzako, eta espezie komerzial importante batzuntzako, lupinin ejemplo ipiniko dut, 1,25, por ejemplo, gure uretan, hortixetator. Del total de la población de ese stock, de la zona 8C, amengosik eure kosti, Cantábrico, 1,25 arteko kapturak etorri leike arrantza rekreatibutik. Osea, behatu zelako importantizi dagarren, eta horre datuk, ebaluazio bat etxen danin espazio batena, estion arte kontun hartu. Horre datuk eso bazen kontune hartute. Ontsa azide, Europa be konturature, koño, honek dakar, bai impacto biologiko handixe, eta ondiokan, impacto sozioekonomiku handixagoa, lehen komentauzuk. Porto bakoitza jute maga, zemat arrantzale barko dakau, zemat zelan da zen pantalanak, dana bete-beten je, listas de espera, galdetzen mazue, gestionaten da bena pantalanak, galdetu zelako lista de espera dakarren. Porque dakarren impacto sozioekonomiku terrible handixe dabe bai. Eta gainabe, honek hasi bai, rekreatibuk hasi bai, eskatzen euran zatixe bai rekurso horretatik. Onarte ez dakarre,
kuotetan eta bakarrik emotetze batzutan, kaso excepzionala, atunakin edo hori, hor kuotan tartetxo bat, latetze, atun gorrixaz, por ejemplo, zona batzutan. Baina beste espezies eta ez dakarre euran kuota bat esateko. Baina honepe hasirila, esaten, gu hemen askoga, importantiga, batez be, sozioekonomikoa dedi importantiga, eta geupen eure esatixen eiro geuki. Osea, que amendik eta urte gitxire, ikusiko erozelan bebai, sartuko hori zen bebai, sektore morun, porkonarte ez da sektore morun konsiderata, politika peskera komununetan, baina bai da bizetzen lobby handixe, batez be inglesak, frantzesak, holandesak, arrantza rekreatibu be, sektore bat morun konsiderateko, eta klaro, sartzeko, hemen errubera guzti horretan. Ez dakit, datuak dazkazuen edo ez. Esaten deunean, uneko 80 flotana artizagoana dala, baina zenbat arrantzatzen du industrialak eta zenbat artizago arrantzak. Ez dakit datuak dazkazun. Bai, segun, baina horbe, konparazin kontu zen bidi zelan enbidi. Ja, ematen du, artizago arrantza ez dago arriskuan, uneko 80 artizago arrantza da. Eta hori ere oso datu, oso simplia ikusten dut horrela botata bakarrikan. Zerren flota esaten deunean, artizago arrantza uneko 80 dala, ematen du, artizago arrantza ez dagoela arriskuan, klaro, leku batzutan, beste sektorik ez dago. Efectivamente, hori, leku askotan, Mediterranea jute maga ez da uneko 86, uneko unera, eta baina, arrantzi en general, komentazu beruz dula, baina arrantzi ez artizago arrantzi. Arrantzi en general, alturako arrantzi, bajurako arrantzi, mundu guztin, aiaten da nivel batea, bajaten junde, barkos eta dana, bajaten junde, eta aiara ontsen momentu bat, estabilidade baten da. Azkaina gurtitan ez da on diferentzirik. Erose sektoretan, arrantzako erose altura, bajura, artizau, ero beste gran altura, aiara momentu batea, ja bai, egon da urte asko, pilo bat bajarana, baina momentun estabilizein eta hor dabiz dudak, hori zenbakixo bada, el óptimo, esango nukena, rentabilidade batateko danak. Eta komentazune, artizaue flota desagertzen da, edo ez, lehen dato importante bat komentazue bai. Amendak hauen barkutatik eta paradako datutan ikusten da, 160 jaso dago laguntza batez, paradietxearik. Zehatxik 160, porque dakauen artizau flotatik, aktibidadi benetan profesionala dakarrena, 30 barko berroen badau, igualdiz 65. Besti di, semiprofesional esango dugu, semiprofesional modun, beste aktibidade batzut badakarre, aparte deuran enbarkazio profesionala, beste aktibidade batzut. Eta nik horrekin, patroekin, batzarrak egitzen dobenin, probleman dizena ez da ikusten euran etorkizune txarto egongo danik Europatik etorrenken neurrixagatxik, eta arduratuteaz, baina eurak errentagarritasunatat nahez da ikusitzen dabe. Probleman dizagoa da bizikusten, zeuek komentatu zuena, relebo generazionala da. Bakau patroi batzuk, bastante rentabilidade handizatate benak, eurak esaten soldata politxak atate benak, eta euran semiai alegin jurizena konbentziuten segitzeko barku eta hori, eta ez esan da benak, eta hori barku hortilistatik kenduin. Osea, alderdi biologikoti datozen normatiba kontun hartute, eta euratakarren rentagarritasunik kontun hartute, gure kasun horrek 160 esan dutena benetako profesional dizenak, danak esango dutzue rentabilidade onatatetzela. Eta gaina bezuk esan duzune, ez da bakar esan bat iru irabazten duten, zelako kondizio itxan, ez da bardine iru hileoti atunero baten, ero bakaladero baten lau hileoti, edo arrasteko mare bat etxe azte bete, ero egunero etxea etorri eta familizia zeon, osea gauza asko hartu bidie kontutan. Eta horre patroi guzti danak esango dutzue, eta batzuk gaztiti, posidazela eta eran intentzionoi segitzeko la. De hecho, esan dut, barko barrexape erosten hasi di, renovazio egitzen da bizeuran barkutan, osea, horrek aktibut dizenak injarraz datoz, Osea, problemi da, ez da bakarrik problema biologikoak eta reglamentazuk ez. Dakauena, importantiena da bai, ze kultura dakauen hona arrantziei buruz, eta batez behar, relebo generazionana, eta ez hemen. Kantabriko guztagoztin, gaiegukin edo berbaitxe mazu, ez di kapazak tripulazio bat beteteko askotan itxosa juteko. Osea, hoxe da bai beste problema bat dakauena. Argi guztuen, ni ondarrutara na, itxasu mamarot atope bai. Baina nire gurasuk edo nire osabak eta ere kuadrilan eukitxeben konbertsazio izin, gauzen bat antxoa sarture, ze presizion jabe, niko nire launak inondarrun batzen azenin, berbatzen dugu, reala zein jau, ero zelan pasazu asteburu, ez daki hau, berdela ze pasaran, antxoia ze pasaran, eta hori nik 45 urteakat, atzetit datozenak, imagina espado hori esfortzu etxen, herribako txin, itxosutagarren importanti, eta bat, ondarruna berbetan, enabile erose porto berbetan, ondarru, hundiak handagarren importantiziaz, Espaini mailan.
hori kultura hori galtzen du. Eta, bueno, hori da benetako arazu nik uste dutena. Galdera igual bidea emango jau, ze ja behatziak hogei gutxi dira eta pixka bat zehatzen juteko, bai. Etxoin, Jose Agustini, bale, azkenekoa, gero leo. Dana hori zorionak, oan ez da nizek esan denakin pixkat horri borobilduz ados total. Nik ikusten dutena da problema handizima da relebua. Nork jarraitu behar du mutrikune arrantzatzen. Hori da nire galderi ez. Problemia itzala da. Orduan, nik uste dut hemen alineak egin beharko mugindukela danok, jendia konsiziatzeko, batez ere gaztiak. Gaztiak, eta pixka jende herritxarrak, nola konbizetsu behar ditugu, nola demostratu behar dixeu, hortikan bizitza ataltzeko modua baraguela, gaina oso politxa eta jarraitzeko bitxardez. Bueno, guk azkeneko 3 urte hauetan, aigea, arkubaietikan, urtero, debarroa, eta etortzen dira institututik, eskolatikan, eta ematen dixeu, mutrikuko arrantzaleen historia. Kultura, zuk esan dezun ez da? Eta kultura erakutzi. Nola sortu zen mutrikun portua, nola sortu zen mutrikun itxasuntziak, nola lan egiten dute, nola arrantzatzen dute, arrantzaldiak itxasuan, nola arrantzatzen zuten lehen, eta nola, orain, dikusten da evoluzioa eta zelako egoki, eta oan erraztasunak oan dutxa dake, laneko erak zier diferentik dira, aldatu eginda, eta oan, zuek esan dezuna, egunetik egunea, larun bat jai, igandea jai, eta nik uste dut, hori bueltak emanbeko gendiokela. Zer egin behar du, jendiei konbentzitzeko edo kezka sartzeko, hor badakau, zergatik ez geha juten arrantza, zergatik ez dugu sortzen enpresa txiki bat eta juten geha arrantzara, ez da? Hori den kezka geixen dakatene eta adosnago izan izan. Azkeneko galdera emango jau bidea, eta gero, ikuste dut igual urrengo urten berriro etorri beharko dezuela urtero beharko dana. Bai, berriz ez da nizi, batez ere mutrikuko herrixea oso kezkauta eta erneuta dagoelako. Igual ez da zure gaixa inbeste, baina bai ondorenak ikusten dut izan aldiela astinak. Mutriku jasotzen ari da, badakizu, Zumaiako kaka hori guztia portua mota daue, eta oain debatik hasi ateatzen eta botatzen dugu kanpuan, eta ondalutarrak ere kexatu dira barku egondo jo deuela, eta hortikan atea bihar dela, eta horren aurrian jaurlaritzak hiru iritzi diferente erabiltzen ari da. Eta hiru iritzi esatere astik zer esana badaukala, ze astin konsejo batzuk edo aholku batzuk egon di hor. Orduan nik zuri galdera debatik ateatzen duen kaka hori, ze benetan kaka da, ze usaina eta dana ateatzen deu, ze nio nahian inguruan da. Eta botatzen nahi da, 110 metroko sakoneran, galdera da horren impactua, ondar zikin horren impactua, hainbeste 1000 metro kubiko, kadaderoik honenian, lehatza, bisua eta hainbeste arraina harrapaturen leku horretan, nola da posible, astik zuri izaten dizut, claro. Jaurlaritzeko bat balea ari izango nioke, baina nola onartzen da egoera hori? A ber, esplikatu jozu mutriko herrixari, ze oso kabreauta, erneauta, eta bere gauza guztiek. Bueno, hau igual ez da ator gaurko gaiakin batea, eta igual pixka labur batez ere oso berandu gabiltzalako, baina bueno. Labur eta labur batez be, bai, aztik emoten dago asesoi bat, baina justo ez da nire, ez da nire eskakea, erantzune eze motean, baina nuen motea erantzun da, porque benetan ez da gatelako nik ez dut horretan lanei, beste departamentu batek etxen dago horre lana, eta ez da, ze kriteixo erabili daben, esateko
hemen bota edo han bota. Ezin zut erantzun, nasa dut erantzunik ez emo, porque igual esango dututenak ez da garra zentzunik. Bai, aldote galdetu astin barrun, barai zeintzut izen ze departamentoran horren arduradune, eta galdetu neke, ia ze kriteixo erabili daben, ze asesori motzen eusko jaurlaritzai, porque gauza bat da guk emoten doan asesoixi, eta beti izaten dut, gu investigadorik, gu eusko jaurlaritza. Guga, asti, ikertzai igaz, eta guk etxen du asesori bat emon, eta gero gestorik hartzen da berak bat. Baina ezin zuten erantzun bat, ez totelako nahi erantzunkizun hartu, ez dakatelako erantzun bat, eta erantzun ez egoki bat emoti baino, nahi xaute esan, ez inotela erantzunik emot. Baina bai, galdetu nahikela, porque hori arazu, ez da bakarrik, mutriku ez da bakarrik azarratute. Ondarruko pareja litoralekupe daz, azarratute, eta beste portu batzutako barkupe bai daz, azarratute, eta urteten da bene gai bata, eta, bueno, zorionez honetako, kompromisu ez da nitzako, porque ni beste ara baten etxen du biharra, baina bai, nire lankidiai galdetuko utzet, zehatxik izan dan. Eta amaitzeko, dato bat, ez nebana nahi laga esan bai, komentazu errelebo generazionan, ez da? Da nahi kontradizio bat ikusi. Erakutsi. Galdetzen mazue Euskadiko arrantza eskoletan, zenba jente dan matrikulata titulu gatateko, bai patroi, bai makinetako, arrantza eskola daz tope, pantalana modun, listas de espera daz. Orduan, genti barataten titulu gitxosarako. Gero ze pasaten dan horreaz gentiaz, batzu juten di txarterreta, batzu liorringatzen di, makineta dukete bai. Osea, hor atzin, bada bihar bat, ez jenteik ez talako titula zinoi itxaso ez ilekin lau jun, sino que zeo zehatxik, erabaki hartzen dabe, beste posto batzuta juteko. Eta hor da usten dut barrutik enbirdan bihar bat, baina numeruk hor daz. Eskola de peskak, bai Ondarruko, Pasaiku, Bermeoku, toperaz, tope. Bai, pixka bat, horrei erantzun da baita ere, pixka bat, ikusi beharko da, langile horiek ze egoeretan dauden, ze soldata dazken, hori danare aztertu behar da. Arrantzaren araberako soldata dan, edo arrantza fijoa dan, edo hori danare aztertu behar da. Eta orduan, erakargarria jarri behar da hori dana. Ez badago erakargarria hori dana, nik urte hilero ordaindu behar dut itxian ez da gizeko eta arrantzatzen badet edo ez, orduan patroiak ez badu, edo armadoreak ez badu bermatzen soldata minimo bat arrantzaleai, arrantzaren arabera da, orduan nola jungo naiz, nik itxi ordaindu behar dut. Osea, nahi tezan, errealitatea bueltauta, hori bermatu behar da erreleboa egoteko, nik hola ikuste behintzat. Aparte, hori, jendeak ikasi behar dula benetan arrantzan egiten eskola horietan, ez? Iruitze behar imazaizu pixka bat, honekin bukatu ingo da. Bai, ikusten dut hemen galdera asko gelditzen diala pixka bat airean, igual mezu positibo batekin bukatzeko da aprobetxatuz online eta YouTubetik handa gaudela, igual, eta ikusita esan deula errentagarritasuna badaukala artisau arrantza honek, animatu gazte ekintzaile horiek, badaola sektore bat, igual behaien beharra dutena, eta hola luzatzen dugu, oain sare sozialak eta pixka bat aprobetxatuaz, eta, eskerrik asko berriro ere, Estanis Mugerza, aztitikan, pixka bat ikuspegi orokorra hau eman diguna, eta gero, itxasoiko proiektuan izenean, hoi da, David Lopategi eta Aitor Leizai, bai? Eta, mila esker dero izuei ere etortzeagatik, eta, txaren bestaldean entzuten zaudeten guztioi,